Naiz irratian, bigarren kafea. Milaka eta milaka pertsona elkartu dira Tximoren Evo Moralesi harrera egiteko. Hango aeroportutik atera zen duela urtebete Morales eta itzuliko naiz eta milioika izango gara esan zuen Evok alde egitean. Eta bete du bere hitza. Eta mundu osoak zekiena baieztatu da. Richard Nixon eta Henry Kissingerrek, txiletarrek demokratikoki aukeraturiko presidente Salvador Allende erortarazteko erabaki hartu zuten 1970ean. Orain arte, sekretupean gordetzen ziren dokumentuak argitaratu ditu National Security Archiveak, eta bertan Kissinger eta Nixonen arteko elkarrizketak irakur daitezke. Allende kontinente honetan inoiz gertaturiko erronkarik larrienetako bat zela esan zuten agintariek. Nixonen hitzetan, militarrak ziren egoerari buelta emateko aukera. Militarrak dira gure eraginpeko boteregunea, lagundu egin behar diegu. Eta horrela izan zen, Augusto Pinochet generalak estatu kolpea jo zuen. Urte hartan, Silvio Rodríguezek abesti hau idatzi zuen. Ni con la distancia, ni con el soldado, eso no está muerto, no me lo mataron. Ni con la distancia, ni con el soldado. Txile aipatu dugula, gaurko egunez Gabriela Mistral poetak Nobel saria jaso zuen. Bere burua eusko amerindiartzat zuen, arbason aldetik eusko eta aimara jatorria zuenez. Nobel saria jaso zuen lehen emakume iberoamerikarra izan zen. Gaurko egunez 1969an Seymour Hersh kazetariak Amerikako Estatu Batuetako armadak Vietnamgo gerran 100 zibil armagabeturen aurkako sarraskiaz eman zuen informazioa. Bere kontakizunari esker, gerraren aurkakotasuna indartu zen eta protestak areagotu ziren Amerikar Estatu Batuetako hiri nagusietan. Protesta horietako bat Ohioko Kent Unibertsitatekoa izan zen. Ikasle asko gerraren eta Nixonen aurka egiteko kampusean elkartu ziren. Guardia Nazionala elkarretaratzea ekiditen saiatu zen, baina ez zuten lortu eta tirok hasi ziren. 4 ikasle hil zituzten eta 9 zauri larriak eragin zizkieten. Ordurako esan bezala, Estatu Batuarren jarrera gerraren aurkakoa zen, eta gertakari honek sentimendu hori areagotu egin zuen. Sarraskiaren argazkiak ikusitakoan, Neil Youngek abesti bat idaztea erabaki zuen, Ohio deiturikoa. David Crosby, Stephen Stills eta Graham Nashekin grabatu zuen. Duela urte batzuk, The Guardian aldizkariak historiako protesta abesti onena izendatu zuen. Twin soldiers and Nixon coming, we're finally on our own. This summer I hear the drumming, for dead in Ohio. Gotta get down to it, soldiers are cutting us down. Should have been done long ago. Wanna keep you and found her dead on the ground. How can you run when you know? Neil Young, gaurko egunez jaio zen abeslari eta musikari kanadierra, bere belaunaldiko garrantzitsuenetakoa. Rock, pop, folk, country, soul, blues estiloak nahastu izan ditu bakarkako zein taldekako lanetan. Kanadan hasi zuen bere ibilbidea, The Squires eta The Mina Bird taldeekin. Gerora, Kaliforniara joan zen eta Buffalo Springfield taldea osatu zuen. Azkenean, 1969ko urtarrilean, bere bakarkako lehen lan aurkeztu zuen. Urte hasteko modurik onena, ze urtea 1969. Bai, urte hartan, The Beatles taldeak Apple Recordseko eraikinaren teilatuan beraien azkeneko kontzertua eman zuen. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Nobody
ever loved me like she does. Txira, bakearen aldeko oheratzea egin zuten John Lennon eta Yoko Onok, Amsterdameko Hilton hotelean, gerraren aurka protestatzeko. The Godfather, El Padrino liburu ere urte hartan argitaratu zen. Eta gizakia ilargira iritsitzen, Apollo 11 misioan. Neil Armstrong izan zen ilargia zapaldu zuen lehenengoa, 1969ko uztailean. Rocky boxeolari ospetsua hiltzen hegazkin istripu batean. The Who taldeak Tommy aurkeztu zuen, beraien lehen opera roka. Eta Woodstock jaialdia ospatu zen. New York estatuko White Lake udalerrian ospatutako musika jaialdi erraldoi eta mitikoa. Antolatzaileek 60.000 pertsona inguru espero bazuten ere, 400.000 pertsona bildu ziren. Eta badakizu ezain egon zen bertan? Joan Baez. Janis Joplin? Joe Cooker? Jimi Hendrix? Santana. Bai, guzti horiek. Baina nik beste batengatik galditzen nun, Neil Young, ikusten, dena lotuta dago. Well, I came upon a child of God. He was walking along the road, and I asked him, tell me, where are you going? He told me. Said I'm going down. Onartu darra daukat gaur ikusi dudanean, goiurik pasa didala Crosby, Stills and Nashen kantua sartu argeruela sarreran, esan etela, toma, hau bai eguna, Gaurko egunez jaio zen Charles Manson, estatu batuar kriminala Manson familia sektaren sortzaile izan zen eta ere hainbat erailketa burutu zituen. Tartean Sharon Tate, Roman Polanskiren emaztearena. Eta lehen goiuri dena lotuta dagoela esan duzu, ezta? Bai. Begira, hementxe beste lotura bat. Charles Mansonek famatua izan nahi zuen eta taberna eta jatetxetan ibiltzen zen gitarra jotzen. Egun batean, Los Angelesera iritsi berri zen abeslari batekin jam session bat egin zuen lokal batean. Bakizu zein gazte zen? Esan, venga. Neil Young. Benetan? Bai. Bera kontatu zuen bere autobiografia liburuan. Bertan azaltzen du, tipo arraroa iruditu zitzaiola, baina jatorra zela, eta Bob Dylanen estiloa zuela. Sekulako susto hartu zuen egunkarietan Mansonen argazkia ikusi zuenean. Horregatik, Revolution Blues abestia eskaini zion. Well, we live in a trailer at the edge of town. You never see us, 'cause we don't come around. We got 25 rifles just to keep the population down. Beno, Woodstock bezalako jaialditara ezin gara orain joan, baina ostegunero bezala plan asko proposatuko dizkizuegu gaur, Hoxe, kafe hutsa tartean Arkaitz Kano elkarrizketatuko dugu. Ibilbide luzea du Kanok, ea denbora ematen digun nahi dugun guztia galdetzeko. Berak esateko ere asko dauka, batzutan humoretik ere ondo moldatzen den tipua. Azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Aldarri egin. Ez dugu behar bezala entzungo Arkaitz Kanoren zati hau, ez da zer gertatu den, baina edozein kasutan badauzkagu gaur protagonista gehiago eta ozen entzuteko pres bagara, Goiuri. Bai, Maria Romero Laspiur etorriko da gaur, usted ya estudion daula. Bai, ikusteko bai. Diseinu lokala, produkzio txikia eta moda jasangarria izango ditugu izpide. Gainera, Lazkaoko miscelania dendako ainitzerekin hitz egiteko aukera izango dugu. Beno, ikus dezakezuen bezala, sarrera tzarra prestatu du gaur Goiurik, nabari daia bere askatasuna eta gertuago duela, eta Oiana eta biok pixka bat lagundu diogu, baina sarrera tzarra prestatu duen Goiuri Ezeiza Arandia andereak, Gorazu. Herrik asko, majos. Azaroak 12 ditu gaur, eta bigarren kafean gara, eta naiz irratiaren sintonian entzun gaitzakezue, eta osteguna da, bai.
Zuekin Oiana Maritorena, Eixo, atxaldeon. Goiuri ezeiza. Kaixo, arratsaldeon. Ea ba, bere mikrofonoa prestote daukagun, gurekin daukagu eta Maria Romero Laspiura, txaldeon. Kaixo. Bai, entzuten zaitugu, pixka da altuago jarriko zaitugu, baina hor zaude. Eta Maria Romero Laspiurrek gaur, badakar, maila goreneko gonbidatu bat, eta gurekin izango dugu, Lazkaotik dator bera. Hainitze, zuri ere ongi etorria mikrondo justotu daukagun, arratsaldeon. Kaixo, atxaldeon. Venga, volumena fiskate kontrolatuko ditugu, musukoekin eta beti ere badakizue, galtzen dela, baina nahi zuen moduan. Gukor badaukagu gure metakrelatua besteko, zuen artean distantzia ere badago, beraz, bueno, albezala moldatu behar bizi ditugun. Garai hauetan, ongitorri guztio, bizketan ari zaizuena, Inigo Asensio, eta bigarren kafeak gaur, 82. Gero eta gertuago, ze urrun geratu dena apirilaren 20ko lehenengo saioura, etxetik hasi, berriro etxera bueltatu ginen, batzuk etxen jarraitzen dute, baina denbora gutxiz. Bigarren kafea da, ongitorri guztioi. Mira com vinc per la nit al meu poble del món, sense cants ni ja somnis. Saio azteko entzuten ari zareten hau Meritxell Nederman bere, aizpa Judith Nedermanekin batera, artista pare ikaragarria, kataluniarrak, Meritxellen kasuan pianoa, komposizioa, esmuken, Bartzelonako Goi Mailako eskolan ikasi, oso gaztetatik hasi zen, Berkeleyn ere ikasten aritutakoa, eta, dagoeneko lan ikaragarriak argitaratu dituena, baina zergatik aukeratu dugu, prek de Nadal edo Gabonetako eskera, badakidalako saio hontan, badauzkagula alako, ez dakit, polo kontrajarri xamarrak. Ni naiz oso Eguberri zalea, Eguberriaren oso zalea naiz, alegia, dagoeneko badaukan nire atzera zenbak eta ea noiz hasiko garen berriro eguna luzatzen. Horren oso zalea naiz. Baina gira da Eguberri giroari, ez dakit, ez dela ondo egira maten, baina uste dut Goiuri ezeiza bai dela Oso. Eguberri zale. Bai, nahi Gabonak asko guztate zaizkit. Bai. Eta hortxe, Meritxell Nedermanekin saltxatzen nebila topatu dut, bere aizpa Juditekin abesten duen Gabon eskera kantu hau, eta esan deten honekin arrankatuko dugu, eta lehen maite duta, beraz, Goiuri ezeizari eskatuko diogu. Zein da zure maite duta, Goiuri? Ai, ama. Bai. Bela, otzotzea. Ez? Zure nahi dezute? Bai, bale. Noski. A ber, ez da koipea emateagatik eta lausen gatzeagatik edo, baino nik maite dut aukera auki izana etxetik lan egiteko. Ze jende askok, gaixotzen danden edo adibidez koronavirusan positibo ematen dunen, ezin du lan egiten jarraitu, beste batzuk ez dauzkate erraztasun asko bajartzeko, denetarik dago, eta nik eukiet oso egoera erreixa aurre egiteko virus honi, así que hoi maite dut. Jon Etxabe Arzuagak 82 zorionak bere humore berezi horrekin. Hombre, egongarrena zorionduko diguzu, 82 garrena hori ere bai, ez, zergatik ez, baina ez dakit, Jon Etxabe abeslaria Amsterdamen den, edo Euskal Herrian den, izan genuen, gure saioan elkarrezketatu, eta badakigu, Goi Mailako abes batzekin eta munduti batera eta bestera ibilioi dela, laiztera kaso berriro heldu barko diogu, ez dakit, konponduko ote zen zerbait, eurentzat egoera, proiektuak bertan bera, aspaldi ez dut bere berririk, ez dugu bere berririk, eta gure atzerrian direne artista eta talentuei heldu bartzai etarteka. Beraz, Jon Etxabe, laizter itzordua behar duzu, bigarren kafearekin eguneratu behar dugu eta. Azken akordea. Ze polite azken akordea, Oiena Maritaren azinature maite duta.
Jo, egia esan, Goiurina entzun ondoren, ez da, ze politia esan dezun Goiuri. Bira, maite ditut momentu batzuk, errepikatzen direnak denboran, lehengoan gertatu zitzaidan, eta hain ondo pasa nuen, hori maite detela. Gogoratu genuen, elkarrekin geunden lantalde bat, etxera bidean, kotxian, eta gogoratu genuen, orain dela, ez dakit, hilabete batzuk pasatako beste momentu bat oso divertigarria izan zena, eta oso ondo pasa genuna, eta berriz ere hori gogoratu, eta irribarrea, eta barrea, eta hori sortzia, maite dut. Maite dut ze politia den, berriz ere gauza politi hori gogoratu, eta berriz ere gauza berak edo antzekoak sentitzea. Eta ze barre bota genitu, baina nik gidatzen nentorren, ezak lehertzen hor ez zinean genbiltzen, baina oso ondo pasan momentu hortan. Pasatu zaizu gero igual letxen zaudela eta goatzen zela momentu itaz eta parra zazte zela? Eta hori ze politia dan, ez? Bai, Gogoratutan pasatu zaizu. Irribarre hori eta bai. Marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenen. Jo reparaztek ere, tamba eman zuen kantu honekin itxialdian zehar, Herri txikietako festetan, esnatuko bagina bia. Dantzatuko genuke plazetan, sekular txamtan. Beno, bainitze kortari esan behar diogu, dagoeneko konturatuko zinen hemen denak gure maite du da gotatzen ari garela, ez dakit Mariak abisatu dizun, baina improvisateko tartetxo horrendik baduzu. Nik botako du nerea, gero Mariak berea, eta horrela margen pixka baduzu. Nere maite duta, harrituko dizue, baina nere bizilagunei eskaini nahi diet. Ze, beti ez zuela bizilagun talde majo bat eukitzen, ez? Edo jendea behintzat kejatzen da bizilagunetaz, eta niozket kiston bizilagun majok, inork ez du arazik edo gerraik ematen, uste nik ere ez dela pereziki ematen igual pianoa berandu xamar jotzen dudala etxean, baina pentsa, itxialdian idatzi zian azpiko bizilagunak zen ezaizu, aspaldi ez duzu pianoa jotzen, eta ezan como, ai, que majo, vale, bajoko, eta hori honintzan, jakin gabeko kantoa jotzen hor, baina, bai, eta atzo etxetik abiatu nintzen, hola, aztoratu xamar, eta giltzak utzien benitun etxeko zerraien jarrita. Eta saioan nintzela, dei bat bizilagunaren eta ezin hartu, eta guatxa, paizu bizilaguna naiz, beste bizilagunak ikusitula giltza, jetxizkitela zain, da bisatu jozu, porque kezkauta gango da, eta nire, jo, eskerrik asko, osak edo pasako naiz, eta hartuko ditut. Baina, bueno, hori anekdota bada, baina, bai, majoa dia, eta, bai, ez da inerrexi izan. Komunitatea, atzo hitzaite gana? Bai, komunitatea sortzea. Bueno, itxialdian hori behintzat egin genuen, eta nik ezagutu ditut, ni plaza batean bizi naiz, Euskal Herri plazan Tolosan, eta bertan ezagutzen dituen enbat bizilagun, eta ezagutu bai, eta bertan bizi zirela nekien jendea, bai, eta musikak ere batu gintun, hainbat aur badaude soatek saxoa jotzen zuen, besteak perkusio hori kontatu izan dut, eta, bueno, sortu genuen alako giroa, eta hainik kaletik jun, eta inigo, eta, Oiana, edo Mauro, edo, bueno, mendik entzute gaitu Mauri musu bat, etxean dagoela konfinauta gizajoa, gela norbaitek positibo eman, eta, tira, ez da, gara errexena bizitzen ari garen hau, bide batez nire jo ere musu bat, porque aitatxok eta matxok positibo eman dute, eta umeak etxean, aitatxok eta matxorekin, beraz, Diego eta Julenin, musu bana ere. Ez pentsa, inaiz pixkat estiratzen, denbora gehiago ematearren hainitzeri bere maite duta prestatzeko. Eta Jon Etxabe bitartean esaten digo, nola humore berezia? Nahi zuenen, ilaiztere dingo dugu itzordua, 82 fantastikoa izan zen, Barcelona, COVID, eta zeinek ez luke nahi 82 urte bizi. Bira, egia da, azaten horrek... Bai. Horrela alare, adinarekin zertxo bait adirazgarriak gertatzen da. 82 fantastikoa, Goiuri oraindik etzen jaio. Ez. Nik 7 urte nitun. Bakarrik? Bakarrik! Zuko jena zenbatzen ditu 82an? Nik 8. 8, pentsa. Hainbeste, esan bartzen duen horredolako bat. Gero naiz pentsatzen, Oiana Gaztegoa Mateo. Bueno, Maria Romero Laspiur, zure maite dut esateko ordu iritsi dela, venga. Venga, a ver, justo eske, beti goten nahi pentsatzen momentu goetan, a ver, ze maite dutan. Eta izan alda, pelikula bat ikusten dozunean, eta asko gustatzen jatzunean, eta gero aste guztian ziar dakasun sensazio hori, ez? Gogoratzen dozunean denbora zuan pelikula hori, ez dakit, buen rollito hori. Ematen gertatu zaizu indala gutxi? Justo, pasatzen jata, azken aldian Netflixen eta HBO, eta ditut plataforma pila bat nire eskutan,
danak. Eta, jo, egoten zara bilatzen da, ez dozu topatzen inoiz ezer holan interesgarria. Eta aurreko larun batean, justo, zegoan kolokio bat eta bakaleran, pelikula bati buruz, eta justo pelikula hori Movistarren zegoan. Eta zan gero, bueno, guazen pelikula ikustera. Eta zan, los días que vendrán, catalanes? Els dies que vendran. Els dies que vendrán. Està dit. Eta, jo, pila bat gustatu jatan, ez neban espero hainbeste gustatzia. Así que, Apuntauta. rekomendazioa. Maria, ez da gizati pentsatuko nuken zu katalana badakizula. Bai, a ver. Baietz? Ulertu dana. Ah. Barcelona giroan ibilitakoa zara zu, ez? Baina pronunciazioak pioa kostatzen Ni jataz. berdin, ulertu da. Eta ulertu dana, eta irakurri, els días que vendrán, bai, baina ez dakizenan ondo dagoan, ala txarto dagoan. Entonces, imagina, irakurtu duten nien, eta zelandan irakurtzen duten nien, nire familia guztian itaz barrezka. Onartu behar dut, Praek de Nadal kantu hori jartzeko, eta izen burrorek zesan nahiko du, hemen galdetu diet, Idoia eta Oianari, bieke, hola, kri-kri, eta esan dit, Uriol Floresi. Eta esan dit, eske Meritxell Nederman, top, eta pasadizkit, musika Kataluniarrean oraintxe bogan dauden hainbat artista, eta zen, hauek ondo entzun, eta egin behar dugolako tartetxoa Kataluniar musika berri edo fuera berriak, entzuteko eta aztertzeko, eta igual bide batez harrapatuko dugu Uriol. Baina zer diren aurriritziak, nik gaiez gure lankide Maite Bidarte, naiz erratiko lankidea, beti buruan, ez dakit, bidarte abizenarekin bidart, iparralden, frantzesa jakin bartzuela, eta ez dakit zenbat aldiz galdetu biodan, Maite, zu frantzesa badakizu, da ja pixkat brometan galdetzen, Maite, frantzesa badakizula. Bueno, hainitze, zure txanda, zein da zure Maite duta? Bale, a ber, nik esango nuke espero ez dituzun sorpresa txikik. Ez? Adibidez, tema COVID-an, tema guzti honekin, asko konturatu naiz, ez dezula gehiegi behar, adibidez, benetako lagun arteko denboraz disfrutatzeko edo, ez? Gozatzeko. Eta gehiago, sorpresa txikiz, beteta balin badaude edo, ez? Aurreko baten, lagun bati komentau nien, ez neukela egun oso ona, pixka triste neola, eta bapaten urrengo gunen denda etorri zitzaiten lora xorta batekin. Eta, lora xortak niretzako dana sendatzen dute, ez? Baina, olako momentutan espero ez dezunen, olako detaile txiki guzti horiek, oain igual gehiago, ez, baloratzen ditugu. Eta hori, adibidez, aste hontako lora xorta hori, primeran. Hori eskerrik asko Leire. Ze ona. Lore sortak gurera ekarri barritugu, Goiuri. Nola, zemuz daude gure lorek? Osondo, ze. Ze konfiantza gutxi ez da. Bai, eske nahiko, pixkat, heteropatriarkal, hori, inigo ezin ditu lorak ondo zindu, ez? Galdera zan, aber zemuz daude, aizu. Aspaldi zitutela ikusi. Zure falta, sentitzen dute. Bai, gero plano txatera kutsiko dizu, baino primeran daude, orkidea astelenean ureztatu nun, 10 minutu kronometroa jarrita, uraken duta, kale kolorak ere bai, frenteko arraindegiko Andrak esan dit, erdiko landarea pixkatola lehor xamar dagoela, eta akaso horrek behar duela, dani, ikusten dut, bizilagunak, guk ere hemen komunitatea daukagu, zapatia eta arrandegia, denetarik, horre jostaiu den da bestaldean, eta bale. Komertzio lokala, zapata den da, tal. Bai, hemen ez da gizarratxaleku segietan zeiarak egoten nien zapatiak erosteko. Dugu publizitarik egin, baina xantikirolak ondoan daukagu, oso denda mitikoa da, eta tope dabiltza. Eta posten gaitu horrek ere. Beno, beste kantu batekin egingo dugu aurrera, eta hau, ez dut ez nik, ez Kataluniako inork aukeratu. Katalunian egon eta Katalunieraz bastante gaizki moldatzen den pertsonatek aukeratu. Maria Romero Laspiorrekin murgildu behar dugu artea, moda eta diseinua izpide dituen bere tartean. Eta gaur, aurreratu dugu, nahi gabe ere, komunitatea zitzegin behar dugula gaur ere. Gertuko edo bertako diseinatzaileekin, bertako dendetaz ari behar dugula, eta gainera, hainitze ez da Kataluniar irakaslea, berak badu denda bat, eta horrexegatik dago gaur gurekin, baina tira, gero eta gehiago daudela, edo behintzat, irudi badagoela joera bat, diseinu lokala, produzio txikia,
moda jasangarria bultzatzeko denda hoietan, Maria, eta hortik aritu behar dugu gaurkoan, ezta? Bai, hori da, nik uste dute gero eta gehiago influentzia auki dugula ez kanpoko herrietako dendak ikusteiz eta viajietan eta ikusten ditugun dendak eta kontuan eukiz, nik uste dut Euskal Herrian gero eta gehiago hasi dirala zabaltzen denda txikitsuak bertako produkzioa eta produkzio jasangarria babesten dituzten dendak. Beti izan ditugu herriko dendak, herri txikitako dendak, baina denda horietan ez diren saltzen hainbeste bertako diseinatzaileen gauza, baizik eta marka hundien edo marka internazionalak edo marka desberdinetako gauzak. Eta, nik uste dut azkenengo aldian, gero eta gehiago jende gaztea hasi dela bultzatzen pixkat hori eta dendatxo berrixak zabaltzen. Eta, ez dakit konturatu zareten, baina Donostin, bai Bilbon, bai herri txikietan, badaude horlako dendak. Ezagutzen duzue bateron bat? Bueno, Nikola usteet baten bat ezagutuko nukela, gaina ni ere oso denda txikizalea naiz. Gero eta gehiago, eta azken urteetan ikuste, bai arropa erosterakoan edo, olako denda ezagun eta handietaran, zait asko gustatzen jutea. Eta ni Grosen bizi naiz eta Grosen denda txiki asko daude. Bertako diseinuak dituztenak agian hainbeste Grosen ez dakite ongo diren, baina, baten bat alde zarrean bai, ezagutzen detena, eta hola, bai. Gustatzen zaizkit olakoak. Egia da, igual Donostin ondiokan ez dauzela inbeste. Ematen dauen baino gutxio dagoen. Bai, segurazki bai. Badaude denda txikiak, baina holan espezifikoki diseinatzaile lokalak eta saltzen dituzten dendak ez hainbeste. Nik ezagutzen du bat Donostien, pixkate, autobomboa, ez da, exabombo da, baina Maria Romero Laspiorrek. Bai, gure estudio denda, gutxi gora bera hortan datzen. Adidez, hemendik gertu, Tolosan GKO galeria badago, eta bertan, gaina kamiseta hau, eta zindagizuet ez detela nahi. Bertakoa da, eta bertako diseinuekin, bertako estampazioarekin, gainera gero badago horrez, prozesu ekonomikoan ere banaketa justu batengatiko apostua edo politika, eta gehiago ezagutzen ditu da, esango nuke, orain txestatu. Dute kamiseta, ala beste diseinatzaile batzuena da. Beraiek diseinu batzuk egiten dituztela uste dut, baino beste diseinatzaile batzuenak ere bai. Bertako diseinatzaileen diseinuak estampatu, eta akasa initzek ezagutzen du pixkate. Aspaldien ez pasa, baino nidakiala, beraien diseinuak ezakit dauzkaten, zen artista, Garikoitz Eusebe artista dala, baino bai dauzke diseinatzaile lokalan arropak eta obrak, zen galeria ere bada. Hori da, laminak eta horrelakoak ere bai. Bai, hori da, eta azkenean bebaik dendatxo hauek ez dira bakarrik erropena. Badia, laminak, etxerako gauzak, eta pixka kombinazio bat saltzen ditu, produktu ezberdina. Bai, produktu ezberdina saltzen dituzten. Eta hori igartzen da pixkat, jendia badauela gogoz, bertako produktuak erosteko gogoz. Nik uste dut. Gero eta gehiago. Eta nik uste diseinatzaile txikiak, ondela urte batzuk, ezekatela inbeste aukera beraien produktua saltzeko, baina interneteko mundu honekin, bai da txarra eta bai da ona, gauza batzutarako txarra eta beste batzutarako ona, nik uste dut promozio gehiago eman diela beraien laneri, eta hola bai lortu dutela denda txikitan beraien lana sartzea. Adibidez, igual, Tolosako marka bat, topatu aldozu Bartzelonako denda baten, eta lehen igual askoz bezaiagoa zana. Ez, eta nik uste dut internetekin dagoena ezagutzaraztea asko marka txikien, eta, ematia beraien tokia, ez? Eta hori, eta nik uste dut gerotan gehiago topatu balitxugula. Egia da mundu horretan nagoela nahiko sartuta eta ezagutzen ditu dela asko. Baina urtero berriak zabaltzen dira. Eta hori nik uste dut ona dela guretako. Nik ezagutzen dut bat Donostin nahiko berria. Akatu goi hori, izan ber? Ez. Bai. Pentsatzen nahi ditzela, ber ezagutzen ditun, eta Donostin badaula denda bat nahiko berria, saltzituztela hemengo gauzak, kanpoko gauzak baita, baino hemengok denda txiki bat etxaidekalen ullas, izen hola. Bai. Bertan beti gure belarritako basantzen ditugu. Hori bai aipatu bian, eban. Baita oso jatorran eskia.
Eta nik esango nuke Donostin ere Reina Regenten, erregina ordean hor hasieran badagoela kamisetak eta saltzen dituen denda bat, arropa batez ere, eta diseinuak behintzat hemengo artistenak. Bai. Ez dakit, neu olako zerbait ez da ditzen, ez? Ez dakit reina, ze kale da hori? Bulebarren hasiera. Bai, Deloa fonduan. Bai, hori da. Diseinatzailea Altxerri eta Deloa fartean, ez? Bai, nik uste dut da diseinatzaile grafikoen hori da, kamisa. baina egoak dira uste Bai, guztiak hemengoa dira, bai, eta gero alde sarrian badaude bai galeria bat, saltzen dituztena bertako artisten lamina. Bai, hori ere bai. Ez dauz asko, baina badaude. Poliki gero eta Eta nik uste aldi beren, oain daudela denda asko baita, igual beste produktuk ere saltzen dituztenak, baina hasi dienak sartzen produktu lokalak, edo diseinatzen lokalak. Hori da, bai, igual, hori, leno ez zutenak saltzen, baina konturatu direnak horrek erakartasuna dakala. Jendia juten dela horren gaitxik. Eta hori, gero eta jende gehiago, hasi da kontzientziatzen, dendak, ni Instagramen eta gero eta gehiago ikusten ditut. Bertako diseinatzaileak hartzen dituzten dendak direla. Bai. Egia da nik adibidez lehen erreferentzia neukan, Gabonetako azoka eta egiten zenean, ez? Bertan, hemengo produktuak edo hemengo diseinuak eta daudela, eta niretzatzen erreferentzia bat hor erostea hemengo gauzak. Baina egia da orain zabalagoa dela aukera hori, eta urtean zehar ere beste leku batzutan aurki dezakezula. Egia da, Gabonetako merkatuak superrondo dauz dela, nik ondara aspalitikan parte hartu izan dut merkatuetan, eta ezagutzen ditute pila bat diseinatzaile bertatikan. Eta superrondo dauz, baina gainera engortian ezingo direla egin, Hori esan behar nuen, berez, azokak ere diela beste puntu bat diseinatzaile berrik eta ezautzeko, baino aldi beren, nik uste hemen Euskal Herri mailan beste leku batzutan ez bezala azokak ez diela igual horren beste apreziatzen. Bai, hori egia da, igual Barcelonan eta askoz gehiago. Gauzat esango izute, idatzi dit lagun batek, bera soinu teknikaria da, eta esan dit, Eizu, oso gustura egin zuten, baina esan jendeari hurbiltzeko denak mikrora mesedez, ze airi zaizue oi hartzuna bat eta bestea pilatzen eta entzuten da ambiente gehiago ahotsa baino da. Bale, txiko. Baina, baten hurbiltzera bat. Mikroetara denok, barkatu. Aigo, Juri, eske arraro baitzen jata, entzutia bakarri zura hotza, eta Claro. Bai. Azaldu behar diegu entzulei. Oian eta biok ordenagailuekin gaude hemen, Goiurik ere denok ikusten gaitu, baina Ainitz eta Maria ikusten dituzue kamaraten bitartez, baina eurek ez dute aurrean pantailarik, eta orduan ez dute Goiuri ikusten. Baina hemen hau. Pentsa, ze modernitoak ean eta ze gazteak zeaten, claro, irratia horrela zan. Ez kenun inor elkarri ikusten, baina oitu gara dagoeneko ontara, eta... Eta orain arrotza bestea. Baina laizter itzuliko naiz. Itzuliko naiz. Bai, hori, azkenian hori, merkatuak eta igual hemen ez dira hainbeste eraman, eta jendeak ez ditu hainbeste balora, Barcelonan gehiago, eta mendikan Europako herrialdeetan askoz gehiago. Eta Europatikan, gero, Barcelona da nik uste juntzala, pixkat, Barcelona dalako oso pixkat internazionalagoa, iririk internazionalena Espainia estatu barruan, eta gero Barcelonatik pixkatona heldu dela. Poliki. Holan poliki goiaz. Bueno, baina bagoaz. Baina bagoiaz, bai. Nik uste dute bideo nian goiazela. Bai. Hoi da, hobeto poliki, barkatu oiana. Ez bota, jo, Juri. Bota. Ez, esan barrun, hobeto poliki, baino tinko, eta ez moda bat bezala. Igual, azkari bizala hemen eta hilabete batzuk barru jaztu zaigula denoi diseinu lokalaren moda edola. Poliki, baino seguru, hobeto. Bai. Eta aurten ez dira egin gorduan azokak eta uste duzu edo esan da edo? Ez. Baina nik horrela postuak, adibidez, ni Donostin bizi naiz, eta postuak ikusi izan ditut alderdi ederren, ez dakit udan, uste dut karo udan. Claro, nik uste dut nahi pilatzia jende asko tokitz itxi bat. Eta hori itxita izaten zan, negua da. Ez dakit. Ez que nik eibarkoa indala espaldi ez dutela egin. Berez itekotan zeuden, baina ez dakit azken ze izango dan. Nik hori, ez dakit eibarkoa... Ez que bain pixkat dana egunetik egun. Bai, kontua da, jakien merkatuak egiten ari garela. Segurtasun neurriak hartuta, kopuruak, ilarak, distantziak, baina egiten ari dira, eta gauza ona da egitea. Uste dut horrek balio behar duela beste esparru batzuetarako ere, gauzak albidetzeko, ez? Eta esan zoritxarrez,
olako ilara luziak eta ez dira sortzen olako lekutan, ez? Mugimendua egoten da, egia da, baina, bueno, ez da ere kristo masifikazioa. Hori hainbat musikarik esaten genuen. Baina- Gure kontzertu da hainbeste jende ez da etortzen. Bai, Ez dakit. Baina, Bueno, bai, ez dakit, egoten ikusiko dira dugu. momentuak, Egun batzutan ez da inor pasatzen, Bai. eta momentu batzutan ez da inor pasatzen, da gero de repente mundu guztia. Ja, hori Eta ere. jende asko ikustera. Bai. Orduan, igual kontzeptu honekin jende gutxio ikustera eta jende gehiago Erostera. Hori Bueno. baita ere. Zen, kontrolatzen bali maute, sarrerak, irteerak, aforoa eta bar, egie da zoatzela pinon fijo esaten dana. Osea, zoat, azkar ikusten duzu eta zerbait nahi bali mazu, erosten duzu eta hurrengoa leku hautzen diozu. Bai, bai. denetan berdina pasau dela nik uste Bai. dut. Azkenean aforua txikiagoa, jende gutxio eta jendia doia lo que va, osea, askoz be... Praktikoa. Entzule batek aipatu digu, adibidez, Bilbon Mongolia gunea dela adibidetako bat, horrelako denda motetako bat. Eta, Ez dut ezagutzen? bai, apunta bai, dugu. jantzi gute, bai, Fitxerora. bai, hortxe daukagu. Eta entzuleok, bururatzen mazaizkizu zuei ere, zuen herritan, zuen hiritan, azkenean guk ezagutzen dugu erreitatearen zatitxo bat, Mariak gehiago, baina beti ere, zaila da. Euskal Herria oso da hundia, beraz, bai, bota WhatsAppa, 6-8-8-7-2-4 telefonora, 6-8-8 7-2-4 enaiz gai izan hemen desblokeo kodea sartu eta telefono zenbakia batera esateko. Oso gauza zaila da, zenbaki bat esan eta beste bat tekleatzea pantailan. Bueno, edo Ez que gizona zea, orduan bi gauza bat egitea. Gauza batera. ze normatiba zauden gaur, ez goi Yuri? Bota zuen WhatsAppak ba, 6-8-8-7, nola da telefonago, Yuri? Ai, ez zaitut entzuten, Ai, galdin da konexioa. Ai, agur. 6-8-8-7-2-4 da gure telefonoa. Gorde hortxe, bigarren kafea zuen sakelekoan, eta bota WhatsAppa. Aipai guzue zein den, zuen inguruan dagoen. Aipatzen ari garen estiloko, giroko denda, eta, bueno, guk ere zerrendara pasako dugu, eta akaso bisita egin barko diogu. Baina batzuk ekarri ditu behintzat Maria Romero Laspiurrek honi guztiari heltzeko. Garri ditut batzuk. Askoz bege jongo dira, garri ditut batzuk. Eta bai egia da, nik uste dut konfinamendua da gero, jendiak gero eta gehiago hurbildu dela toki hauetara, azkenean kontzientzatu da, bai, herriko denda, txikia, kontsumidua dela hortan, eta bai, bertako diseinatzaileak erosiz. Eta, bueno, nik uste dut nire kasuan, behintzat, jende gehiago igarri dut konfinamendua da gero. Hauzoko, zaharrak eta holan, gehiago urreratzen dira. Jende gaztia, lehen urreratzen zen, baina igual adineko jendia ez hainbeste. Eta ontzen gehiago, ez dakit, atrakzio edo gehiago dakatez. Eta, bueno, hasiko nahi dendekin. Holan, lehengo denda moduan, eipini dut Iruki Shop, da lekitxoko denda bat, justo guk bai bertan saltzen dugu gure belarritakoak, eta Naia da bertako jabia. Naia periodismo ikasita gero, berak modari buruz interes asko zekan, eta bururatu jakon beran proiektuak inaztia, eta dendatzo txikitxo bat zabaltzea herrixan. Claro, lekitxo da herri bat super txikia, denak dira dana super itxiak, baina kriston ideia eukizeban. Zedaka dena super politxa, bertan dakazen gauza guztiak, ia denak dira bertako diseinatzaileenak edo estatu mailako diseinatzaileenak, eta dena da kalitatezkoa, jasangarria, moda kontzientzia etikoa, ez? Eta, benetan, ez dakit lekitxotikan pasauko zareten eta ezagutu zuen, baina nik uste dut, mundu guztia lekitxora juten danean, topatzen dagoela, ze gainera dau plazara heltzen, eta mundu guztia pasatzen den kale batetik. Bueno, lekitxarren batek entzuten bagaitu esango du. Nola itxiak garela, nola? Andra horrek, baina ze! Bueno, a ver, zaten dut hori, eske ni justo udan lekitxora joten nahi, eta esperientzia dakat. Itxiak, itxiak, herri txikixetan moduan, danetan pasatzen da berdina, ez? Gainera Euskal Herri izan igual gehiago. Oso iriztari zaizu geratzen, Bai. Ontzen kritika beko ditzu. Hori gauza ona da, eta baina tira, lekitxarrak Iruki Shopea joaten dira orduan. Bai, nik uste dut nahiakin dagoena da, pixkat urbildu diseinatzaile desberdinak herrixari, eta jende asko juten da erostera, eta herrisa ikusten da
kontsumitzen dauela bertako dendetan. Eta denetarik dauka dendan, edo ze produktu Bai, izaten? bueno, daka pixka bat erropa, gero eta gehiago, hasieran hasi izan pixka komplementuak, kamisetak eta gauza txikitsua saltzen, eta ontzen badaka erropa, bai, poltsak eta komplementuak, belarritakoa, bitxiak, kuadernotxo politxak, laminak, etxia opaintzeko gauza txikitsuak, gero baitzu bai koloniak, erlojuak, pixka denetatik. Eta oparitzeko toki aparta. Opari polit bat topatzeko toki aparta da. Bai. Marabili. Leketxoan ez, baino ondarrun... Marabili. Marabili. Bai, eta neskia super jatorra naia. Bai. Bueno, bisita egingo dugu aldugunean. Hori da, lindante. Bai, apunta hau, leketxora juten zaretzen denean, berra joteko. Jarraituko dugu eta jungo nahi nire herrira, Eibarrera, holan promozio pizkatitxeko. Eibarren badauz, denda desberdinak euskal diseinatzaileak saltzen dituztenak, baina pizkat aukera dut Helmet House, diseinatzaileak saltzen, bertako diseinatzaileak eta estatu mailako diseinatzaile txikiak saltzea aparte, dakalako kontzeptu bat dendana pixka desberdina. Beraia dakate denda, eta bai dakate yoga estudioak bertan, eta baita antolatzen dituzte bertako jendeantzat eventuak. Zuk aukeratu aldozu berantokia, zure eventu bat prestatzeko. Adibidez, ez dakit, presentazio bat, aurkezpen bat, edo urtebetetzetako jai bat, edo pixkat denetarik. Eta egia da, gero eta gehiago badaudela denda txikiak, hasi direnak beran kontzeptuan ez bakarrik saltzen, baizik eta beste gauza batzuk egiten espazio hortan. Pixkat espazio multidisciplinarrak sortzen. Bai, nik uste horiek gero eta gehiago ikusten diela, ez, leku askotan. Eta hori lehen esan ikusten, eta, poliki-poliki, badoiaz sortzen herri txikietan eta herrietan, olako kontzeptuko tokiak, espazioak. Bai. Nik sortzaia ezagutzen den nerekin ikasi zuen enpresaritza, bere garaian. Bai, maite. Eta gogoratzen naiz inaugurazio intzunean, eta nola, jarraitzen dut, eta ze ekintza ezberdinak eta antolatzen dituzte, eta bai. Eta esan ez dut ezagutzen, zen naiz bertan izan oraindik, baina kuriosidadea sortzen dit horrelako leku batek, eta gero etorri zai burura beste bat, nik hori ezagutzen dut, we are the past. Ezagutzen duzu hori ere. Eta bertan, arropa saltzeaz gain, eta gainera adibidez, nire lagun baten anaiak eramaten du, berak surf taulak egiten ditu, diseinuak, eta orduan berak bere taulak saltzen ditu, arropa eta bar, gero tabernatxoa ere badute, eta yoga klaseak ere egiten dituzte, ekintza ezberdinak, eta nik uste dut hori gero eta ohikoagoa bihurtuko den zerbait dela. Ez? Edo, agian zuk esan duzuna, lehen ez, Europatik ere joera hori asko zabalduagoa dago Europan, eta akaso, ekartzen ari gara gu ere gurera. Bai, hori nik uste dute gero eta gehiago ikusten dira gure kaldietan olako kontzeptuko dendak edo espazioak. Bai. Jori, guk hemen estudian Maria Romero Laspirroen belarritako batzuk adibidez, salgen itzak, ez? Karo. Jatzen hain itzan, iguala, esaten gure estudioan baita hola pixkat polivalentea bada, eta hortze bat dugu. Nik badut, bilbotar artista batekin hitzartuta, bere lanen lehen esposizioa hemen egingo duela. Ez dakidana da, noiz, animatu behar du, baina... bai. Ez zindut berizena esan orain nik. Ez lakatu egingo na horrela, baina zuzenean. Baina lan ederrak egiten ditu, eta saioan ari ginela, bidaldu ditu Audrey Hepburn marratzen ari zen arkatzean, eta saioa entzuten ari zela, eta Audreyren marrazki bat, uzten badit, erakusten, nik streaming bitartez gure entzule erakutsiko nike. Bestela sekretupean. Zoi sekretuan bai, hori claro, pantailan bestaldean ere beharko du. Hori aztertu behar dugu, bai, esposizioa nahi guztero xau. Zein behar deun? Zein dezakeun? Belarritakoak saldu, eta zuk hainbestetan amestu dezun zopa jatetxea jarri baita? Naitazu spoilerrik egin. Zopa jatetxearekin amesten dezu? Jo, esan kontatu beharko dut, bai. Aspaldi badut buruan jatetxe txiki bat, lain txikia ere ez, nik horre ere beste piano bat sartuko nuke. Eta bertan pentsatzen, bida, hemen batuen Juancho Zeberiok edo Iñar Sastrek edo badira hor inguruan lagun diren pianista osonak, eta bajoko lukete, eta nahi nuke munduko zopen jatetxe bat egin. Hala? Bai, hor buruan daukat, badauzkate
Badakizue nork dakin asko munduko zopei buruz. Ezpa. Azken astean ia egunero gertzen den Euskal... Iban Garetek. Bai! Iban Garetek pilo badaki. Bai, kurioso da, baina ala da, ez dago este misteriorik, proiektua gauzatu zuelako zopen inguruan, eta bueno, gauza isu gehiago zuen guztionek, baina bai. Eta, bueno, entzuleak artistak idatzi du, tematu. Osea, bueno, kantu estreño batekin egin behar dugu aurrera. Atzo erangustekoa ginen, baina azkenen denbora zestu ibili ginen, gauz asko genituen kontatzeko, bakarrik egon edo soltero direnen nazioarteko eguna zen, eta goiuri hasi zen entzulek Tinder eta beste aplikazioi buruz, Grindr, Tinder, Mythic, auskalo, ligateko aplikazioi buruz zuzketen esperientziak eta kontatzen, eta ez dakizu ez saltxa dagoen horrelako mundutan. Bueno, ez bazen uten entzun YouTube edo Facebooken edo entzun dezakezu saioaz berezi du. Baina entzuten ari zareten hau kaleki da. Argentinarra da, baina ez da oso ezaguna Marcos Tedini konsulta egin diogulako gure Argentinako entzule finari, esan digu, nik ez, eta nire lagunek ere ez. Ez dakik, Madrilen aspaldi eta kantuan ari dena berarekin Kevin Johansen. Berez Kevin Johansen Alaskar Argentinarra da, pentsa, Alaska iparraldean, nik uste, Yukon ondoan, hormuga egiten du eta Kanadarekin, handik Josu Iztueta eta konpainia gure kolaboratzaile ibili ziren, noski, urrearen kalentura garai haietan ara asko izan dira joandakoak, eta laugarren singela du Kalekik, 4 kantu banaka atera dituena, beste proiektu batzutan aritu izan da, bakarkau, eta badago, gero kaso entzungo du, Have You Ever Seen the Rain kantuaren bertsio zoragarri bat, oso motela nagitsua, eta norka besten du bertan, Meritxell Nederman Kataluniarra. Lotura biztan. Mi persiana cierra. Después... Si me vas a dejar que sea antes de la siesta, utzi behar banauzu siesta egin aurretik izan da dile. Siesta izorratzea ere. Las preguntas de siempre y una sola respuesta. Si me vas a dejar que sea antes de la siesta. Beno, Lekeitietik abiatu gara, Eibarrera egin dugu salto, hau, bira geografikoa egiten ari garena, gure denda berezien inguruan, Bai, pixka, tolan. Ale batetik bestera. Norutuaz? Ontxe Bilboruntz. Eta Bilbon badauz bat baino gehiago, eta kontzeptu desberdinetako dendak, badau Aldezarrian deitzen dana Lotune, eta beste kontzeptu bat olako denetakoa da, diseinatzaile desberdinak batzen direnean, espazio baten, denda bat sortuz. Kasu honetan, dia 4 marka Bilbokuak, topatu direnak Aldezarreko lokal baten, eta sortu dutenak estudio denda bat, 4 artean, eta bertan topatu alditzuzu, 4 produktuak. Badaude bitxiak, badaude komplementuak, eta bai etxea opaintzeko gauzak, bai jostailuak, batzuk itzen dute jostailuak egurra erabiliz. Eta, bueno, guai dau, bai kontzeptu hori, ez? Batzia 4 marka edo 4 artista, eta denen artean sortzia espazio bat, non saldu alduten, eta non baita lan egin alduten, beran egunerokotasunean. Eta ikus daiteke beraz dendara joaten zarenean, ezta? Nola lan egiten duten? Bai. Norrak ere badu bere xarma, ez? Bai, oso ondo dago. Nola da espazio? Lotune, Vale. Bai, Aldezarrian dago, ez dakit ezagutzen duzu? Handia izango da lokala, imaginatzen dut, edo 4 artista, ez? Baina bai, osea, super handia, ez. Egia da, gautu zaizkigula, tamaina berdina izan da ere, pentsa, garai batean, gure maionen inguruan, ez da gizira, kurketa egin izan duzun doiana. Garai batean, maionen inguruan, elkartzen ginen 6 pertsona. Orain hemen, 3, eta kirlato bat erdian, bestaldean 2, espazioek erabileran mugatu digute, edo gutxiagorako ematen du, metro karratu berak. Bai, hori bai da. Bai, eta nik uste dut eta garestiagoa dela baita. Iruzarekin, baina Aldezarrian espazio bat lehen ez merkia. Daude musikoak egiten dituzten diseinatzaileak pentsatzen dut, hori izan da ireki den merkatu berria, ez? Bai? Ez?
ez dakit. Ez esan edet, Bai, produktu gama diseinatzailea, berdin batez, bai. diseinatzaile. Gero, Eta- Pila bat. Bai, eta diseinatzaile asko hasi dira beraien musukoak diseinatzen. Oiek ondo ikusten ditugu, agur esandako musika taldeek, bapatean musikoak egiten hasi, eta horiek saltzen hastea, Hori hain ondo ez. hori jatzi Ui, beste gustatzen, erosi diseinatzaileenak eta bertakoak, eta ez txinatik etorri eta musika talde baten estampazioa jarrita, kontrasanetan murgiltzen diren horiek. Oiek ez Boom. dira beste baita. Bai, gai hori oso gaizki daramat, bai. Bai, bueno, mitoak erortzen dira, eta hori erori da. Tira. Eta hori pixka gogorra, Oso gogorra. Baina, bueno, Bai, bai. baina, bueno, zela biz. Bai, tira, Bai, eta, bai, Bilbon badauz espazio desberdina be bai. Gero, Alondigan badau toki bat, deitzen dela Dendaz, eta bertan be bai, bultzatzen dute bertako diseinatzaile eta produktuak. Topatu alitzugu diseinatzaile desberdinen produktuak, adibidez Amarenak, gure belarritakoa be bai badauz, zelan dira, hemen proiektu hemen diseinatzaileen gauzak, eta gero be bai badakate gastronomiako produktuak. Ardoak, olioak, bertan egitakoak. Hori ere bai. gustora. Bai. Musitatxo bat hor. Bai. Zerna gustatzen nahi zaigu, Bai, gainera, gerta daiteke ez, lagun kuadria bazoazte, bat oso moda zalea, beste oso bitxi zalea, Bai. eta bestea, igual, jaki zalegoa izatea, esan, bueno, hanik hemen ez erosiko da, olioa eta ardoa. Edo opari bat egitera zoazenean, ez? Bat amarentzat, baino aldi berean aitarentzat edo lagun batentzat, eta denda berean topa dezakezu. Eta dena bertakoa, Bai, dena hoxe. inguruko ekonomian impactu zuzena eukitzeko. Bai, Zentro bertakoa komertziala zaindua, bi puntu zero. diseinu Hoi da. zaindu batekin, ez? Askoz ere bakarragoak dira, ez? Gauza hauek, eta niri adibidez hori asko gustatzen zait. Ni behin plantatu nintzen, Mariaren dendan desen nahizu. Lagun batek idatzit, Mayday batekin, en plan, bihar, lagun izkutuko egin behar du, ez du oparia erosteko aukerarik, zait, inigo, joan zaitezke grosen zaudela Mariaren dendara, eta zure irizpidean arabera erosi, eta Maria eta biek, baino, konta iguzu zerbait, harri buruz, eta bueno, pues hola eta hola, eta ez dakizeta. Aukeratu genuen, ez aizu zerrakazte izan zuen opariak. Ez netzen galdetu. Bai, ez zu kontatu. Ikaragarrezko arrakazta aukizun, eta nire laguna, superondo gatu zen, uste egia eta guzti kontatu ziola, esan zira bia pasa zai, lagun bat idatzi dio, Junda Maria Romero Laspirren gana, erabakitute hau, baino arrakazta. Behin gustatuta ja, ez? Bai, behin gustatuta egi guztia konta, ireke kontrakoa balitz, ja beste kontutzuk. Beno, Nuruntz, Donostiaruntzari ginen, edo Goierri aldean murgilduko gara dagoeneko? Vale, igual bai, ez? Ja, bueno, Donostin komentau dugu pixkat dagoana, badauz, denda gehiago, badau, Aldezarrian beste denda bat dot deitzen dana bertako diseinatzaileen gauzak jartzen dituztenak, Gorrozen ointzen hasi da, oza, zabaldu dute denda berri bat dela pare bat hilabete, Nilo deitzen dana, eta bertame bai, bertako, bueno, diseinatzaileak produzitutako gauzak sartzen dituztenak. Nik soineko bat erosi nuen hor. Bai. Eta ez duen ezagutzen den data esan zen, bai, ondela gutxi ireki dugu edo, bai. Bai, ondala gutxi. Jo, dendauek dauzkate izen superpolitak, denak. Bai, hori ere egia da. Bai, oso landuta, Bai. ez dakit. Superpolitak. Bai, gero eta gehiago, imaginazio gehiago dakago. Lehen iguala bizena bagarrik ipintzen zen, eta on ja... Bai, mira. Bai, Piurregatik esaten ez du. Nik ere hori xezamarron. Bai. Emerre Laspior, eta mundu guztizak Mr. Laspior. Ja, badak. Neska, aipatzen ayudan ba. Zintzen dute, en la marca de María Romero Laspior, MR Laspior, mesedes, zelan ipintzen, oza, zena ikusten dozu lehenuo, zelan ipintzen inizialak handiz. Ez ipintzen dozu Mr. Laspior. Bai, denbora zuan, periodiko guztietan, holan ipin. Bai, ez? Bai. Ibili, ahi. Da jangoen me. Igual que endu MR eta bakarrik Laspior, baina eske gustatzen jata. Egia da, nire ere gustatzen dela, Mr. MR Laspior baita Laspior. gustatzen zaite. Es que Mr. Laspior da tipo Mr. Wonderful. Bai. A ver, bai. Bai, gaur ikusi dute txio landian bate jartzen zuela. Ardi edo, ez dakit ardiak, arkumeak, edo zartziran. Arroketan itxasuan. Ez? Esan zuen, hau, nola da posible, ez? Hauntzak igual izango zian. Hauntzak arroketan. Eta jarri du batek, bueno, hau, konfinandu garaian izan balitz, unkarietan horrelako komentario ematean gozan naturak bere gunea berreskuratu du. Eta holako zenbat esaldi Mr. Wonderfulia, no? Jangen itun konfinanduan. La naturaleza recupera su terreno, eta holako historia jendea. Oain dana Mr. Putreful da. Mr. Putreful. Ez escritu nahi. Emekien. Nik ere. Bai, Bai. bai, bai, bai.
Eske Lazkao Power nola dagoen. Bueno, aste beten 2 Lazkaotar gure saioan. begira. Bai, aurrekoan Imano González Gurrutxaga izan genuen, ez da ezagutuko dezun? Ez? Bueno, Imano González Gurrutxaga Lazkaoko zinema zuzendaria da, eta Lazkaon beste... Karo, biztaz igual, bai. Ez Beste que izarra sí, dugu. bera ez da Lazkaokua. Ah! Ai, ba. Tolosarra da. Tolosa Razea! Epa! Txe, pixkat. Guain musuko ez du jarri, akaso elkar ez dautuko dugu eta guzti. Ez, baino, esan diate nire txikitako lagunen batekin akordeoia jotzen zen nula. Akaso joko dut oraindik. Alegia, jotzen jarraitzen dut ez dakitera, baino. Bueno. Txarangera deitzen din nire bikotek. Tolosarra beti naizela esaten dut, Lazko bizitare Tolosarra naiz, eta izango naiz. Tolosan oso txaranga zalea gara. Horten guinauteritan zer egingo dugun, oraindik ikusteke dago. Depresio horren kontra oiuri planteatuko alko zerbait. Bueno, ez gara Tolosa zentrista jarriko, saio honeko Tolosa zentrista da, batzutan, jartzen gara gugola pixkate hiriburu izandako giro hartan, eta baino Lazkaora goaz, orduan, 2 Lazkaotarrez, nik ez dakit zergatik asumitu dut, hainitze Lazkaotarra zela. Euskera ere ez zuen goierritarregia, baina ez dakit. Bueno, ja, pixka denetatik. Bai, pasatze jakuna neri. Bueno, neri ondiokan nahi barko Bai. hor dakat, Eta ez adila joan. Ja. Edarraskoa da. Baina segiduan, berbaitxe dutenian, Donostien, en plan, zu ez zara hemengoa, ez, eibarkoa nahi. Bueno, baina hori, hiritartasunarekin oso lotuta dago. Herritako jende hiritara joan, eta nola... Bueno, bida, gu ez gara hiri zentristak, hori ez gara. Hori badugu alde. Euskal Herriko herri txikiek ere enbatiza dezaketela gurekin, ze bagara. Beste giro batetik eginako saio gara. Eta donostiarrak etortzen dira gurera, ere, esaterako Jana Maritorena, edo donostiarra izan ez, baina donostian biziden Arkaitzkan ere laizter izango dugu gurekin estudia. Baina orain Lazkaora joan behar dugu, eta izenen estetika zari ginela miscelanea. Miscelanea izan polita da. Oso polita. Bueno, berez dator gazteleraz da miscelanea, zerekin, eta kontu da, oain horretea zail Lazkaotan. Bai, esan barron. Kontu da, miscelania ez nola arropa denda soil bat izatean nahi, ez? Lehen esan dezun bezala, nahi ditun gauza ezberdinak ekarri, arropa, komplementuak, etxeko dekorazioa gauzak, baina hortaz aparte ez nekin oso ziur miscelania zer izango zen futuro baten, ez? Eta nahi nun izatea leku bat, leku bizi bat, gauzak gertatuko ziren leku bat, eta orduan, bueltakanen bilela, miscelania okorritu zitzaiten, berez dala, tipo un cúmulo de cosas distintas, ez? Eta horrela sortu zen. Nahazte borraste bat, horrela dio Elujarrek, miscelania gazteleraz, ez dakit nondik datorren etimologikoki, baina euskeraz ere miscelanea onartuta dugu. Eta bai, nahazte borraste edo gauza asko nahazten dituen giro edo gune hori, ez? Bai, politxa da izena, niri gurtzen jata. Bai. Ez dakit, batzutan batzuri aztuiten zaie errez, beste geldititen zaie berezi edalako. Bueno, nik Bartzelonan ezagutza dut galeria bat, bai, miscelanea. Orduan segiduan arropa honean izena, baina, bueno. Bueno, miscelanean topa dezakegu herri txiki bateko denda polit bat, artisau eta diseinatzaile txiki eta jasangarrien gauzak topa dizakegu, moda eta dekorazio txoko bat, eta denetarik esan daiteke, edo gauza asko, ezin esan dezakegu hau arropa denda bat da, edo hau ez dakiz zer da. Izenak berak filosofiare heltzen dio, eta nahazte borraste bat topa dezakegu, bueno, oso txukun izango duzu denda, baina gauza onartuta, alegia. Bai, hori da, saiatzen gatxukun eukitzen, baina... Bai, eta berez, lehen hau komentatu ditugun dendak edo, askotan noain denominatzen die concept store edo bezala, ingleraz hartu dan kontzeptu bat. Eta, berez hori da kontzeptu bat, ez? Una tienda kontzeptu edo, esaten dana. Eta da, bakasu hontan, izena miscelaniak esaten duen kontzeptu guztitaz aparte, hori, diseinu eta moda jasangarria, ez? Izango litzateke. Eta leku bizi bat edo, hori da. Eta nik badaukatzen bat, adibidez, zuk zure produktuak eta aukeratzen dituzunean, ze artistarekin lan egin, nola egiten duzu hori? Ez dakit ferietara joaten zareten, edo zein da modua ezagutzeko? Bueno, ez da erreza. Esan denbora asko da.
Bueno, lehen adibidez azoketara juten nintzen, orain ezin da, baina egia da ni internet bidez asko hiltzen naizela, gero baita ere kanpon bizitakoa naiz, orduan kanpotik ere batzuk ezagutzen ditut, baina da gehien bat interneten nau kontinuamente bilatzen, eta gero badauzket baia pauta batzuk edo adibidez ez dakit, nik galdetu barra diet, nola produzitzen dezuen, nun produzitzen dezue, zein dezuen filosofia, zergatik iten dezu hau. Garrantzitsua da hori adibidez. Bai, ezinbestekoa. Lehen gaian ondi datorren, zen modutara, lan ikaragarria dago horren atzean. Produktu aurkitu, estetikoki gustokoa izan, eta ondoren atzean dagoen filosofia guzti hori kontrolatu, aztertu, eta zure filosofiarekin bateragarria dela. Eta hortaz aparte, beste tema komplikatu bada, azkenen denda badala, negozio badala, eta, karo, artisau asko, igual ez daude altan eman da, autonomo ez dela, edo prezioak, klaro, dauzkete, azoketarako, edo, karo, dendetarako, hori baita modifikatu barra dago. Baina, bueno, dauketen ona da baita ere, ni lehen hau diseinatzaile eta produzitzailea nintzela, orduan bi aldek pixkat ikusten ditut, ez? Orduan, bueno. Zer diseinatzen zenuen? Denetarik. Bai, beste sozio batekin hasi ginen Jartxe marka batekin, eta gero larruzko poltxo marka batekin jarraitu genuen, eta bai, pixkat hola. Eta hori alde batera utzi duzu guztiz edo jarraitzen duzu? Bueno, kontua da, banandu ginen, eta ni gelditu nintzen larru poltxo marka batekin, eta hasieran miscelania zan nire tailerra. Hori da. Eta hasi nintzen, eskaparatek eta irikin ditun, baina konturatu nintzen, ez dakitan igual herri txiki dalako edo askotan pasatzen dela, jendeak bildurra zeukan sartzeko zen ez oso ondo ulertzen zer zan. Tailer bada, sartu naiteke, ez, denda bada, orduan hasi nintzen ekartzen hori beste diseinatzaile eta artisauen gauzak, eta pixkanaka denda itxura ematen. Eta jendeari baita erreztasun hori emateko sartu eta galdetzeko. Eta noiz hasi zen? Osa, noiz hasi zinen dendakin? Denda proiektu moduan? 2017, apirilean. Ondala 3 urteak gutxi gara. 3 urte terdia. Miscelanian topa ditzakegu, Kalmada arropa eta komplementuak, Dallas poltxak, Elena San Martinen bitxiak, Cool Studiok egiten dituen eskuz eginiko gauza txikiak, gauzatxoak, eta gauza gehiagoak kaso, baina hauek... Konta, zen marka dituzun zure dendan. Lista ekarri dut, egia da dauzketela Euskal Herri mailako diseinatzaileak, gero Estatu mailako diseinatzaileak, eta orain hasi naiz marka pare bat sartzen Europa mailakoak. Baina pixkat danak filosofia berdinekin, ez? Eta hemen ingurukoak dira esan dezu bezala Kalmada, Eibarkoa, Elena San Martin Tolosa bertakoa, Potx itxasokoa, zu Maria, MR Laskior, Mr. Laskior, Estreleta, Koñatiko, hori da. Horiek Euskal Herri mailan gutxi gora bera, eta gero Estatu mailan baita ere, Mantas Ezkaraiko bufanda justu gaur iritsi diela. Ui ba! Politxak? Bai, hemen ekarri potxatxo bat Mariako bat aukera dezan. Enkargukin etorri naiz. Igual... Pila bat gustatzen zaizkit. Igual bat ere gabe itzuliko zara etxera. Eta, marka, adibidez, Bartzelonako marka asko baita ere, Donna Colors, Numon, eta gero, adibidez, Europa mailan, Meson, zakin nola esaten frantsesez, Meson Ange, edo horreko zerbait? Meson Ange. Eta beste bat holandesa, bai. Oso ondo. Normandia ingurukoa. Eta hori dauzkete marka batzuk adibidez die ekologia aldea gehiago lantzen dutenak, eta gero beste batzuk proiektu sozialak edo dienak. Orduan pixkat, baina beti hori langileen kondizioak eta respetauz, eta hori kontrolatzen dut. Bai, eta hori importantia da esatia, lehen ezala kontrolatzen hainbeste. Lehengo dendek ez zutela kontrolatzen hori, berdin jakela. Eta gero eta kontzientzia gu jarela gu eta bai erosleak hori bilatzen, ez?
Zuri adibidez, klientietan eta igartzen dozu jendiari jendiantzako garrantzitsua dela hori? Ba, dau bezero asko baietz, benetan arduratzen dela eta bai, garrantzitsua iritzen zaiona, baina gero da, jende asko, baitere igual etortzen dana gauza ezberdinen bila. Eta esklusibotasune, zen azkenen hori, artisauen eta diseinatzaile txikin gauzak izan da, lehen hau esan dezuna, ez? Pieza bakoitza ez da berdina. Orduan, gauza horien bila atorren jendeare. Igartzen dozu jendia aurreratzen dela horregaitxe. Bai. Eta badaukagu aukera online bidez ere erostekoa? Beitu, ointxe bertan, webgune baten lanen ari naiz, gehien bat tema honegatik. Zen, hasiera baten ez non webgune bat nahi, zen horregatik ale oso gutxi ekartzen ditutelako gauza bakoitzetik, eta baita ere dendako tratue pertsonako asko gustatzen zaitelako. Baina, tema honekin hasi naiz lanen, baina hortaz aparte, momentu honetan nola webgunea oaindik ez dagoen martxan, dana sare sozialen bidez, oaintxe bertan bidalketa asko egiten nabil. Jendiak eskatzen dau. Bai. Nik egia esan hartzen dezuk esan duzuna, ez? Niri zuzenean denda batera joatea gustatzen zai, bertakoarekin itzultzea ere, ez? Eta pixka ator harreman sortzen da. Baina egia da bagian beste herri batera joan nahi duzunean edo, agian ez daukazu aukera hori, eta hola aukera baldin badaukago gauza berezi hauek ere hartzekoa edo lortzekoa. Bai, nabaritzen detena da, goierritik kanpoko jende gehiago. Hori da. Bai, demandatzen ditela. Bai, ez azkenean zare sozialak hortan lagundu dute pila bat. Bai. Eta ontzen koronavirusarekin eta hori dana, nik uste jende asko dabilela biratzen dendak Instagram bidez. Asko. Eta fitxatzen dute hortikan, eta eskatzen dute, edo urreratzen dira denetara, alba dute. Hori da. Eta nik adibidez igartzen dut pila bat, Posidoniako gauzak igotzen duten bakoitzen jendeak idazten dau, komentatzen dau, galetzen dau taiak, prezisuak. Gainera, kuriosoa da, ze interneteko oso modan jarri zuen kontzeptu bat, salmenta edo erosketa elektronikoari dagokionez, eta zan erosketa esperientzia. Ez? Zirudin, webguneak errestu behartzula eta oso klik gutxitan lortzeko moduko erosketak behartzula erosketa esperientzia ona izan zedin. Erosketa esperientzia ona aurrez aurre egiten da. Erosketa esperientzia ona da, trena, kotxea, bizileta edo danako hartu edo paseo bat eman ondoko herrira edo zoazen tokira lekeitxora joan barba duzu, akaso tren zerrexago, kotxe zerrexago joango zara, segun nondik zoazen noski, eta bertara iritsi, herria bera deskubritu, denda hortzara joan, esperientzia hori, eta erosten duzun horrek, badu beste balio bat. Ikusi gertu, ikusi sentitu, probatu, pertsonakin berbain, dendako pertsonakin berbain, berak esplikatzia produktua nun dagoen eginda, zelan dagoen eginda, horrek asko daka. Bai, eske, gainean ikusten dut, momentu hontan, dendariok, ez gehala saltzaiek, laguntzaiek, gea. Askotan laguntzeko gaude. Eta da, bai, esperientzia berez hori da, eta sartu eta usaiak, eta... Eta ez bakarri saltzaileak, sari saltzaileak, Instagramerrak, ekonomistak, marketing, dena batian. 10.000 gauza batian. Esfortzua askoz behan deixagoa da. Bai. Nik uste, Baina, egia da, guaindik kanpotik asko ez dakitela lan guzti hori da hola atzetik, ez dutela imaginatzen. Eta nik uste dela askotan hitzein deula hortaz. Hasi barra daukeula gauzak esaten kontatzen zein gauden atzetik, zen betiko tema, beti pluralen hitzeiten deu, eta bakarri nao, zure bai. Orduan, olako gauzak esplikatzen hasi bargea zen bestela gero ezin dau pretenditu jendek ulertzea. Ja, baloratzea beste baloratzea. Bai, eta azkenean, adibidez, beste gauza basan interneten saltzen dituzten produktuak. Eta adibidez, zure poltzo bat, bebai topatu aldozu interneten, baina nik uste bai, ez da berdina junden dara, ikusi zelakoa dan, probatu, pertsonak esplikatzea zelan dagoan egin da produktua. Guzti hori, ez dago interneten erosten duzunean. Eta nik uste, naiz eta pixkat merkeagoa izan internetan, igual, fraka batzuk, ez? Topatzen ditut interneten 10 euro merkeo eta den da 10 euro garestio.
kontzientzia gaitxik, nahiago dut dendan erosi, Interneten baino. Behintzat albaldin badut. Ja. Nik bai. Bai, nire Badakit zuzenekoan. dalako dauan guzti horren atzian, eta zelan dauan, eta guzti hori. Bai. Ados. Eta opari bat itezunen gaina politiagoa da baita azaltzea, oparien diozun pertsona horri, bida, haurosi ez dakiz den datan, eta hor egiten du neska batek lana, eta neska da ez dakin nungoa, eta ikasizun hau, eta hau behar gomendatu dit, eta ez dakit, da bere xigoa. Bai, eta beti ere, arrakasta ezaren kudeak eta hobea da, alegia. Gustoko ez baduzu, zuk ere esperientzia hori goza dezakezu, alegia, kontsumo esperientzia hori joan zaitez Lazkaora, Miscelaneara, eta bertan topatuko duzu hainitze, eta, bueno, berak gomendatuko dizu, nola aldatu, gustoko ez baduzu nik oparitutako hau, ez? Guztiz. Beno, hainitze Korta eta Maria Romero Laspiro ere agurtu behar ditugu. Hortarako Inigo Ruiz de Gordejuela piano jolearen Urjauzia proiektutik, Adrián Fernández-ekin batera egindako kantua aukeratu dugu. Urjauzia bera, diskari izan ematen diona. Baino gehiagotan aipatu dugu, euskal jazari ere gure tokia ere egin nahi diogula, eta Urjauzia honekin, zuek ere jarioan edo Marian utziko zaituztegu, batak uste dute errekaren jarioan kontra egin beharko duela Lazkaoruntz, besteak berriz alde Donostiaruntz, naiz eta hori baia ez den Donostiari iristen, ez da bide jorna ez duen, Maria Romero Laspir, eta hainitzeko hortan mila esker biei. Eskerrik asko, horrengo astean.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Among you now, what cry is this? The rattles at your throat. The money you fell high into will not long keep afloat. It's much too late for spirit. Bueno, eta bagoaz aurrera, bixi gainera, dagoenek warkaitzkan omen prest daukagu eta, baina asteburuko agendari hoiana heldu behar diogu, asteburu aztenari ere. Agenda kulturala eta arte eszenikoen planak ostegunetik askotan hasten dira, eta? Hori da, bai. Eta aurreko astean hitz egin genuen, Azpeitiko Euskal Antzerki topaketaren inguruan, eta asteburu honetarako ere badituzte proposamenak. Gaur, Tribiz baserri galdue eskainiko dute, bihar ostirala Antigone edo Ezetzaren beharra, joan den astean bere estrainaldiari buruz aritu ginen, Arriagan eukizutena, eta larun batera Pinokio. Hau dena, Azpeitin. Eta horrez gain, gaurko ere beste proposamen bat, hemen aipatu izan duguna, Gorria ikuskizuna, Andoaingo Bastero Kulturgunean eskainiko dute, eta bertan bertso eta flamenkoa uztartuko dira. Eta ostiralerako proposamen ezberdinak, arratsaldeko 7:00 Elgoibarko herriko antzokian Moko Zorrotza eskainiko dute, Martin Agirrek itzuli du Carles Alberolak idatzitako testu hau, eta protagonistak Jon Plazaola eta Aitziber Garmendia izango dira, eta beraiek izango dira Juan eta Laura. Eta azkenekoa izangoa. Begira. Ez dute gehiago egingo hau. Bueno, baina uste dut beraiek elkarrekin lanean ikusteko aukera oraindik ere batzuetan. Horrez gain, ostiralean bihar ere arratsaldeko 7:00 Urretxun Angela Iparragirreren bertso librea izeneko ikuskizuna eskainiko dute, eta bertan kasu honetan ez da Iparragirre izango protagonista, baizik eta bere emazte izandakoa. Eta berak esaten omen zuen, ez da sinopsiak alaxe dio, Iparragirre ezagutu zuen eguna madarikatu izan zuen, baita maitemindu zen eguna ere. Beraz, bueno, poliki izan daiteke hau ere beste alde batetik ez, Iparragirreren bizitza hori edo ikustea. Eta beste proposamen bat biharko, arratsaldeko 7:00 Adunan, Birritan bortxatua. 54 urteko emakume bat, festa batzuetan bortxatua izango da, eta bertan antzezlanean epaiketa eta epaiarekin duen harreman hori eta bizipenak biziko ditugu. Bere sortzaileak izan genituen gurean, duela ostiral pare bat, ez da? Bai. Larun baterako proposamena, larun batean aurreko astean hemen izan genituen Mikel Martinez eta Patxo Telleria, eta estreinaldia egin zuten, eta berriz ere astegarran eskainiko dute, Ez dok erolana. Horrez gain, larun batean hemen bai Aitziber eta Jon Plazaola elkarrekin ikusteko aukera, Losers eskainiko dute 7:00 Lasarten, eta iganderako beste proposamen batzuk, arratsaldeko 7:00 Aretxabaletan 35 huts, hemen ere Aitziber Garmendia badabil, lanez gainezka ikusten dugunez, baina kasu honetan ez da aktore bezala ibiliko. Berak idatzi du testua, zuzendari Miren Gojenola, eta eszenan Esti Kuriel dago. Eta 3 emakumeren bizitza kontatzen da, familien oinordetza emozionalak, amatasuna, eriotza, horrela nahiko pilpilan dauden gaiak. Eta aipatzeko eta azken proposamen bat, beste hainbeste daude eta topatuko dituzue leku askotan, baina guk batzuk ekartzen dituguna. Arratsaldeko 6:00 Zaldibin turistreatzen eskainiko du Trapu Zarrakek, kalean zerkia da, eta aktore bezala Lierni Fresnedo eta Jon Sagarzazu daude. Bidaia agentzia bat jarriko dute kalean, eta norbait agertuko da bertara, bere bidaia, fantasia eta metxoiek betetzeko intentzioarekin. Eta hoietxe, asteburu honetarako proposamenak, baina datorren astean, ostegunean estreinaldi bat ere izango da, Gasteizko Printzipal Antzokian, Sisiforen paperak, eta ostegunean hitz egingo dugu eta aipatuko dugu, baina aldez aurretik norbait planifikatzen ere has daiteke. Ostegun eta ostiralean eskainiko dute. Eta dagoeneko prest gara, Arkaitzkan orkesteko, Ian. Ez da, berarentzat aukeratu dugun musika, ez da diraino orkestatu, baina Dani Romanoren azken kantua horrela, amaitzen zen segituan Arkaitzkan gurean.
Keep calm. Keep calm and bigarren kafea. Arkaitz Kano, Lasarte, euskal idazle eta itzultzailea. Zuzenbide ikasketak Donostian egin zituen arren, beti izan du idaztea ogibide eta pasio. Hitza beti alboan, idazketaren profesionala dela esan genezake. Bere forma guztietan idatzi baitu. Telesail, antzerki, komiki ezberdinetan gidoilari, itzultzaile, narratiba idazten du, poesia, saiakera, kronikak, iritzi zutabeak. Umetatik erakutsi zuen literaturarekiko zaletasuna, eta Eusko Jaurlaritzak gaztetxoentzat antolatutako Urruzuno literatur sarietan, zegokion kategorian, ia urtero saritu zuten. 1983an sortutako Lubaki Banda literatura taldeko kidetako bat ere izan zen. Bere lehenengo lana, Kea B. Lainopean bezala poema liburua 84an argitaratu zuen Susa argitaletxeak, eta bere hurrengo poesia liburua ere beraiek kaleratu zuten 2001an. Norbait dabil sute eskaileran, New Yorken egindako egonaldi baten ondoren. Hasieran olerkien munduan barneratu bazen ere, harrezkero asko dira prosan argitaratu dituen eleberriak, eta azkenekoen artean batzuk aipatzearren, Fakirraren ahotsa 2018, Twist 2017 edota Pasaia Blues ditugu. Itzulpengintzan ere aritzen da, hots, Silvia Plath, Anne Sexton, Hanif Kureishi eta Allen Ginsberg euskaratzeaz gain, bere arduratu izan da eskuarki, bere lanetako zenbait gaztelaniaz jartzea. Gaztetako Urruzuno literatur sariez gain, beste hainbat sari ere jasotakoa da. 3 aldiz irabazi du Euskadi saria, eta beste horrenbestetan Espainiako kritikarena. Twist eta Fakirraren ahotsa nobelekin 111 akademia aipamena ere erdietsi zuen, eta Galiziako Pen Klubak Rosalia de Castro saria eman zion 2018an. Halaber, Donostia Hiria saria eta Ignazio Aldekoa saria ere eskuratu ditu, beste batzuen artean. Argaitzen ibilbidea lerro gutxidan azaltzea zaila da oso, eta horrexegatik gaur gurean egotea nahi izan dugu. Datorren ostegunean, azaroaren 19an, Tantxaka Teatroak Gasteizko Printzipal Antzokian estreinatuko duen Sisiforen paperak lanaren gidoilaria da. Gaurkoan, istorio horretan murgiltzeaz gain, Arkaitzen mundu pertsonalean ere barneratuko gara. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Arkaitz Kano. Arratsaldeon bai, eta ongi etorri Arkaitz. Arratsaldeon, eskerazea, errepasoa. Bueno, gutxi jarri dugu hainbeste daukazu, etzan erraza. Bueno, guk tarte honi kafeutxa deitzen diogu, Ili Kafearen babesarekin egiten dugun tartea, arte eszenikoen protagonistak izaten ditugu, eta arte eszenikoetan ere badabil Arkaitz Kano, naiz eta beste esparru askotatik ere, aitzaki aurki genezaken bera gurean izateko. Eta tarte honetan Arkaitz lehenengo galdera beti izaten da, ea kafea gustoko duzuen ala ez. Bai, oso zalea naiz, garai batzuetan utzita ere bilin naiz, baina orain konturatu naiz droga ezinbestekoa da. Ja, amore eman dut egunero 3 edo hartzen ditut. Bueno, gure estadistiketan jarriko dugu. Bai, eta nik uste dut azken aldian, gero eta gehiago direla kafezaleak edo sentsazioa dut. Bueno, hori, datorrenaren arabera, egia da, ezko asko ere baditugula. Nik uste kafezale garenok nahiko kafezentrista garela, eta uste dugula mundu guztia kafe hartu behar duela, eta kaferik abezin bizi daitekela, eta batean konduelatzen zara gauzak galdetzean, uste baino jende gehiagok ez duela edo gustoko, edo batez ere, jende asko esaten duela, bai gustoko bai, baina kalte egiten dit, edo urduri jartzen hau, edo. Gaur goizean eguardian hiriburuan ikusten zen funtzionario asko nora ezean kafean. Olako komentario baden nora iritsiko gara, funtzionarioa kafea ezin harturik. Benetako apokalipsian gaur hasi da. Hortxe dago. Nik zalantza existentzial badaukat, instituzio publikoetan kafe makinak martxan dira ez dira izango, ez da? Makinak zerbitzen bai. Martxan. Bueno, kafe hartuta, etorri da Arkaitz Kano, hori bai ez da ez. Bai. Bueno, Arkaitz esan dugu, ostegunean estreinatuko da Sisiforen paperak. Okerrezpanago, Fernando Bernuez etorri zitzaizun zuri lan edo proposamen honekin, nola izan zan hori eta nola izan da lan honen bilakara, eta horrez gain jakin nahiko nuke, zu nola gogoratzen duzu 2003ko otsailaren 20 ura?
oroitzen dut oso ongi Bilbora joateko nintzelako erakusketa bat ikustera, eta goizean goiz jaso nuen dei bat, eta irratia piztu, ez dakit deia edo irrati izan zen, nik uste irrati zentu nuela, lehenbizikoz. Eta nolabait izan zen, denbora geratzen den une horietako bat, ez? Lan guztiak bertan bera utzi, eta andoainera joatea atera zitzaidan, beste hainbat jenderi bizela, ordurako Guardia Zibila aldegitear edo aldegin berri zegoen, eta bai, olako ezin sinetxi bat bezala oroitzen dut. Eta zer izan da Fernandoren dei hori eta lan edo proiektu honen eskaintza, prozesu hori, nola izan da guzti hau? Luze jo du, 2016an abiatu ginelako, eta bueno, bazen bagenekien proiektua ambiziosoa zela, aktore kopuru handi xamar bat eskatzen zuen, belaz aurrekontu bat behar zuen, eta hasieratik ideia oso indartsua zenez ikusten nuen zaila nola kontatu, badagoelako Lorea Agirre kontatzen zuen, egin zuen kronika liburu bat, kontatu egunez egun, ez? Eta oso zehatza. Orduan, hori egina zegoenez, kronika egina zegoenez, iruditzen zitzaidan eta bakoitza bere terrenora jotzen dugunez denok, pixka bat apartatu eta fikzio igurtzi bat ematea zela nik historia hori kontatzeko neukan modu bakarra, edo nik nekiena egiteko modua, ez? Eta baita ere, egunkaria kasua abia puntu izan arren, nahi nuen pixka bat zabaldu. Ez delako izan, Euskaldun egunkarian, zoritxarrez gurean itxi duten egunkari bakarra, eta horrekin kontatu nahi nuen injustizia handi baten kontaketaz aparte, alako omenaldi bat egin nahi nion kazetaritza idatziari eta paperean gauzatu izan den kazetaritza bati pixkanak desagertzen ari den kazetaritza mota bati eta kazetari mota bati ere bai. Hor dago dilema bat, bi eratara dago kontatua, bi planotan demagun, batetik badago elkarrezketa on bat egiteko manual eskutuko bat, asko hitz egiten dute pertsonaiek, badago oso berbatia den obra bada, oso literarioa nahi bada, eta gero bestalde badago bere lana galderak egitea den arren, bere burua galderei erantzutera derrigortuaz ikusten duen kazetari horren hildoa ez. Bi hildoien artean mugitzen da obra. Bi hildo, bi hizkuntza baita ere, hildo bat gauzatzen delako euskaraz eta bestea gaztelaniaz, eta hor dago olako, oihartzun batzu sortzen dira bi mundu horien artean. Aipatu duzu papera, ez? Eta nik uste dut izenburuak ere baduela Sisiforen paperak, alde batetik paperezko kazetaritza hori aipatu duzuna, eta beste alde batetik Sisiforen mitoaren kontua, ez? Harria mendi horren gainaldera eraman nahi, baina berriz ere erortzearen kontua, esfortzu hori, ez? Askotan berriz ere zerotik hasi beharra, eta uste duzuk ere noizbait esan duzula, agian hori ere badela Euskaldunon betiko maldizio bat edo. Izenburua zuk idatzia da, zuk sortua, konta iguzu pixka. Bai, izenburuena oso gauza kapritxosa izaten da, batzuetan ez daukazu bukaerara arte, eta beste batzuetan hasieratik oso garbi daukazu. Kasunetan, izenburua sortu zen iaia ideiarekin batera. Eta egia da, Sisifo bada personai mitologiko bat guztiok identifikatu gaitezkena. Horregatik iraundu mito bezala milaka urtetan. Ez dugu sekula gure lana erabat bukatzen, sensazio hori ez, berriro zerotik hasi beharra. Baina Euskaldunon kasuan bi aldiz gara Sisifo izango genuke ez. Gure egiturak, gure Euskaldungoaren egitura horiek oso ahulak direlako, auskorrak direlako, finkatua diruditenean ere momentu batean aizebola da txiki batek bota ditzake, batzuetan impulso judizial batetik etorri da, beste batzuetan beste leku batzuetatik, baina badagolako sensazio bat egin duguna edo harrapatu dugun zoru minimo hori inoiz ez dela finkoa. Eta badirudi zenbait gauza lortu genituela, zenbait adostasunetara itxi ginela, minimo hori ziurtatua zegoela, mailako batean jabeten gara ez. Eta pandemiarekin ere pixka bat pasada, hizkuntza nola pixka zokoratua geratu pixka bat, edo desente zokoratua geratu den. Bueno, oso ez egonkorra da gure ekosistema. Bueno, aipatu dugu Sisiforen paperak. Badaude gai ezberdinak, arkaitz tartean prentsaren etika, gizartean jokatzen duen paper hori, kazetaritzak berak, prentsa idatzia bakarrik ez, mugak, adierazpen askatasuna, gai asko ordu terdiko antzeslan batean jorratzeko. Ez dakit nola planteatzen den hau guztia, ez? Naiz eta fikzio izan, nola uztartu dituzun bi mundu horiek, ez? Erredakzioa, papera, aipatu duzun galtzear edo behintzat extintzio giro hortan dagoen kazetaria, eta bestetik, bueno, polizia entzuten, atzera, aurrera,
gauza asko nazten dira. Bai, eta gauza asko moztu behar izan dira, baita ere, alaberren, ni nobelistaren mundutik nator, eta ez naiz konturatzen antzeslan bat ordu terdi izan arren, nahiko azkar pasatzen dela eta ezin dela inbeste kontu sartu. Alare hasieratik abisatu nien, testu asko ikasi beharko duzue. Ni Aron zalea naiz eta gustatzen zaizkit, pertsonaiak oso inteligenteak direnak eta asko hitz egiten dutenak. Eta iruditzen zait euskal fikzio audiovisualean ez dela oso ugaria izan personaje berbatiak komediatik kanpo. Ez komedia bai dira berbatiak gurean, baina drama egiten hasten garenean, bai zineman, bai telebistan, sensazio daukat oso eskandinaviar bihurtzen garela. Esaten dugu ez, oso lehorra gara, gutxitz egiten dugu, sintetikoa, baina esaten dugu guztia oso importantea da. Laguna duzu, Koldo Almandoz, ez dakit ondarrabak ikusita, horrekin ere eztabaidarik izan ote duzuen. Maxulan bat iruditu zait, ondarragoa da gauza bat. Zoragarria, telebistak ez du inoiz olako altxorrek izan, ustez. Hor lortu duen maila bai estilistikoa eta hizkuntzarekin ere, askotan Koldorekin bai izagegu olako ikuspegi diferenteak, baina kasu honetan ez daukat deus esatekorik. Txintik ere. Baina protagonista iztun giro hortan behintzat ez gara murgildu. Guk ere aurreko astean egin honen aipamena, ikusi genen hirurok, estreinoa eta karagarri gustoko izan dugu eta uste denok ados gaudela. Uste dut lan gutxik izan dutela horrelako adostasuna eta horrelako poz orokorra ondarrabakik izan duen moduko, ez? Bazen garaia, honik izan bardu mugarri, honik izan bardu telebistako fikzioaren abiapuntu, baina pertsonaien isiltasun hori ere badago, eta egonen batean, kafe batekin ez da, koldoketa zekoren inguruan. Ondarrabak da... Endu besteak entzen, ez? Nire susmoa izan da askotan, virtuosismo handia lortu dela euskal audiovisualetan hizkuntza arazo bat dela aitortu ez delako. Hau da, edo hizkuntzaren arazoari kakotxartean esker, ez? Sentitzen ditugu oraindik ere, edo aktoreek, edo inkluso idazleok, sentitzen ditugu, edo ez ditugu gainditu zenbait komplejo, edo zenbait erronka, eta orduan diogu, bueno, bazpare hitz egin dezatela gutxi. Eta orduan, hankasarteko aukera txikiagoa da. Eta horret derrigortzen zaitu beste mekanismo batzuk, eta beste erraminta batzuk, eta beste tresna batzuk garatzera. Beraz, irudien bitartez soilik kontatzera historio bat demagun, asko zailagoa dena. Baina, zergatik iritsi gara horra, aukera estilistiko, estetiko bat delako, ala beste gabezia batzuen ondorioz. Hor daukat nik zalantza. Bueno, irudiekin goza kontatzen ala ere maixua da, Koldo Almandoz, eta elipsi verbal edo parlamentario horietan ikaragarriak lortzen ditu. Baina, bueno, zentra gaitezen berriz ere, Sisiforen paperak horretan, bueno, aipatu dut, prentsa, etika, aipatu dituzue prozeso judizialak, bada oraintxe bogan dagoen gai bat, eta Espainiar estatuko gobernuak plazaratu duena, eta darkaitz, prentsaren, bueno, ez dakit, beraiek kontrola ez diote deitu nahi, hor badago eztabaida, benetan manipulazio mediatikoa, kontrol ekonomikoaren menpe dauden hedabidek lortzen dutena, kode deontologikoak, epistemologikoak, aipatu dugu, Arkaitzkano, zuzen bidean ikasitakoa eta murgildutakoa dela, ez dakit ez ote den erronka komplikatua, batez ere, gobernu batek kudeatu behar baldin badu, prentsaren inguruko kontrola. Niretzat ezinezkoa da eta oso egin gaitza, esango nuke, ez praktikara eramaten oso zaila. Egia da, garai batean, 80. hamarkadako egunkariak hartzen badituzue eta ariketa polita da. Askoz ere, sensazioa dauka batek nahiz eta askoz garai konbulsoagoak ziren eta arrazotsuagoak eta ilunagoak zentzu askotan, prentsaren zorroztasuna handiagoa zela. Eta prentsaren askatasuna batzuetan baita ere handiagoa zen. Margen handiagoa izango balute bezala, hainbat kontu eta iritzi emateko eta gauzatzeko, ez? Eta desadostasunaren lanketa hori sofistikatuagoa ote zen ez, izango nuke ziur, ala zela, ez? Eta desadostasunaren lanketa horretatik sortzen ziren gauzak konplejoagoak ziren. Hain pizkat, simplifikatu da dena, laburtu da dena titularratan geratzen da, Sisiforen paperetan badago momentu batean bi erredaktoren arteko eztabaida esan du, bueno, eta orain jarri erredaktatuko du era honetan. Eta halako datu bat sartzen du 3. parrafoan, da esaten dio neska, baina nork irakurriko du 3. parrafoa, hori jartzazu lehenbizikoan. Eta pixka bat horrela ohitu gara, lehenbiziko parrafoaren kondena horretara kondenatuta gaude. Eta
batzutan bigarren parrafoa ere behar da. Horre zintzotasun periodistiko, kazetaritza zintzotasun horren isla ere akaso edo parekoa bada diskurso parlamentarioarena, ez? Uste dut askotan aipatzen dela, 80ko hamarkadako parlamentoetako, bai Eusko Legebiltzarreko eta bai Espainiar Estatuko edo Frantziako ganberetan izaten ziren diskursoen maila, eta politikarien arteko talken errespetu edo zintzotasun maila desitxuratu dela neurri batean, ez? Eta esango nuke ez dagoela hain urrutik kazetaritzak bizi duen zintzotasun falta hortatik, ez Arkaitz? Bai, sofistikazio ezak dakar krispazio gehiago. Hau da, ez baldin bazara gai zure ideiak modu garatu batean esateko eta bestearenai kontra egiteko, berehala sortzen da ezin horretatik, sortzen da frustrazio horretatik, sortzen da haserrea, sumina, irain erraza, ez? Eta behar bada hor dago erronka, ez? Diskursoaren sofistikazioan, abiadura jeistean baita ere, ez? Dena oso azkar doa eta oso azkar gazten da, eta bada estadistikoki badirudi ez dela hain importantea zer esaten den, baizik eta zer lortzen duzun esaten duzunarekin. Eta instrumentalizazio horrek badakar pobretze ikaragarri bat, eta oso epe labur eta oso modu miopean lana egitea, hori iruditzen zait oso arriskutsua dela. Erronka zaila da, janarekin, beste hainbat esparruekin, ez, moteltasuna, geldotasun hori, inposatu da, beratzera buelta egon da slow anglizismoaren, slow food, slow photography, slow kazetaritzan, baina kosta egiten da oraindik denboraren inposizio hori. Hori da kazetaritzaren tragedia, kazetariak ezin du motela izan. Idazle bat, bai, are gehiago, idazle baten beharra da motel egitea gauzak. Denboraren luxua bere buruari ematea. Guretzako ere gero eta zailagoa da. Azkenean, ekoizpen sistema baten barruan zaude, eta merkatuak eskatzen dizu hainbat gauza, eta guk hor resistentzia jarri behar dugu. Guri 5 axola behar zaigu merkatua. Eta guk geldotasuna inposatu behar dugu gure, baina kazetari batek hori ezin du egin. Ez behintzat egunkari batean diharduen kazetari bat, mota horrek ez. Eta antzezalean badago hori baita ere, momentu batean esatea ze diferentzia dago poeta baten eta kazetari baten artean. Kazetari on bat da, poeta bat oso entrega epe estua duena. Eta alderantziz, poeta bat da, kazetari bat entregatzeko eperik ez duena. Antzerki gintzan, tempo hori aldatu alda? Antzerki gidoi gintzan? Antzerki gidoi gintzan tempo aldatu zezentzutan. Lan egiteko tempoa da, lan egiteko denbora. Bueno, kasu honetan, ala beharrez 4 urte izan ditut. Orduan, nik poetaren tempoa hartu dut. Norbait aserretu altzaizu, antzerki gintzan murgiltzagatik? Ni dakidala oraingo, ez? Guk aurkitu dugu lehenengo. Nota, aitortu behar dizugu hemen, astez-aste lotzen zaituztegu. Datorren asteko gonbidatuan norden dakigunean, oianak eskatuko dizu. Eizu Arkaitz, bidali guzu ez dakit norentzako galdera bat, eta joan den asteko bi gonbidatuek, bidali digute ez da oiana? Bai, utzi dute zerbait zuretzat. Opa, Arkaitz, hemen nago Patxorekin, ez dakit, apur bat moskiatuta dago zurekin eta galdera batekin nahi dizu. Bai, kaixo, Arkaitz, badakigu literato jauna eta novelista jauna, badaki entzun dugu antzeslan bat idatzi behar duzula, Sisiforen paperak. Bueno, ez dakit, ez jakingo duzun sindikatu bat dakagula, antzerki idazleok, La Cosa Nostra, izena duena. Gure gauzatxoak. Bai, eta ez dakit, egunen batean agian aurkituko duzu zure oean zaldi baten burua, kaso, ez da, seguru, baina, bueno, prest zaude horretarako, intrusismo horrelakoak egiteagatik. Bueno, kontatuko diguzu. Hortxe ba. Bueno, Patxo, Mikel, lasai, bazkide egingo naiz. Ezten badia zue kuota ordaintzeko presnago. Hori da bidea, zaldiburuak oean ez topatzeko. Bai. Bueno, aipatu dugu ez, Sisiforen papera, baina nik ere zure literatur inguru horretan ere pixkat galdetu nahiko nizuke. Zure liburu askotan edo badago joera bat flashbackena, ez? Aurre atzera hoiena, eta nik irakur dizut noizbait hau, literatura kaotikoa idaztea gustatzen zait. Hori da gustatzen zaizuna, zer lortu nahi duzu horrekin?
Ez dakiten gustatzen zaidana edo egiten dakidan gauza bakarra. Hor badago estiloa definitzeko bi modu daude, ez? Hitz egiten dugunean hau da nire estiloa. Behar bada estiloa modu negatibo batean esan da, zuk miresten dituzun estilo guzti horiek imitatzen saiatu eta huts egin ondoren geratzen den aukera bakarra. Eta horren zuk deitzen diozu estiloa, baina da ateratzen zaizuna. Horrela, zure idazteko modua. Asko kostatzen zait plantilla batekin idaztea edo eskema bat egitea eta gero betetzea. Aspertu egiten naiz. Orduan, banaiz kaotikoa zentzu horretan idazkeran, eta azten naiz gainera, azten dut kuadroa ostotik nolabait izan da. Ez naiz azten enborretik, azten naiz gauza itxuraz ez deus ni mino batetik, eta hortik tiraka iristen banaiz, enborrera. Ez orduan, izaera kontua da behar bada, ez olako gauza bigarren mailakoa diruditenak batzuetan, hoiei, edo digresioi, hoiei segitzea gustatzen zait. Eta hoiek nora naramaten ikertzea edo. Eta gero ere irakurleak bere ondorio propioak ateratzea akaso edo bidaiatzea zurekin batera hortik, ez? Bai, baita ere, eta uste nola baiteko zeharkako idazkera hortan, ustea zulo magnetiko bat irakurleak nola bait lotuko duena, baina lotuko duena era berean modu ez dakit, pentsaraziko diona zerbait, edo gogoraraziko diona zerbait, idazle batentzako gauza ederra da irakurle bat etortzen zaizunean eta kontatzen dizunean historia bajo. Ez ondo dagoen zure liburuko pasarte hau eta hau gertatzen dena, eta nire liburuan olakorik ez dago, baina ze ondo zuk aurkitu izana hori. Benetan hori da merezi duena. Zuk ere liburu bat irakurtzen duzunean hori bilatzen duzu, idazleak zugan hori sorraraztea? Bai, da holako entrega bat da, ez? Idazle bakoitza jartzen ditu bere arauak, eta ni hortan oso sumisoa naiz, betetzen ditut arauak, eta gustatzen zait eraman nazan bera nahi duen lekura. Baina badago irakurle mota bat, igual kontrola izatea gustatzen zaiona gehiago, eta resistentzia bat jartzen diona arau, idazlea jartzen dituen arau hoiei, ez jartzen diena. Garai batean urte batzuetan bai izan duzu urtero agian eleberri bat ateratzeko edo argitaratzeko joera, ez dakit joera den, ohitura, orain hor zabiltza, edo lehen aipatu duzu ez, batzuetan gaurko gizarteak horretara eramaten gaituela, edo mundu honek berak, data batzuetan hau publikatu behar izate horretara. Hori puskatu nahi duzu pixkat, zure ritmoan jarraitu eta lasaitasunarekin idatzi, edo nola ikusten duzu merkatua gaur egun? Bueno, merkatua egia esan nire naiz, sekula gehiegi arduratu, sekule merkatua ruinosoa da, ez? Orden, euskaraz idaztearen abantailarik handiena da, gure faenarik handiena baita ere, ez? Eta da, idazle mainstream baten eta idazle kultozko baten artean ez dagoela alderik. Edo dagoen aldea ridikuloa da, edo dagoen aldea egunetik goizera aldatu daiteke eta inork ez daki zergatik. Orduan, ez du merezi gehiegi arduratzea joerez edo merkatuaz edo erritmo ez. Hobe da, benetan zure gustua erabat asetzea eta erabat libre izatea, ze hori ez daukazu ezer. Egia da, garai batean gehiago literaturara begira nengoela eta orain, arte eszenikoetako halako esperimentuak tarteka egiten ditut eta gustatzen zait besteen obsesioekin kontagiatzea, ez? Nolabait bestela zure obsesioaren barruan bakarri bizitza eta hori ez dut uste guztiz sanoa denik. Hobea da besteen obsesioekin kontagiatuta norberea pixka batean moldatzea, besteen nahi esker. Itzulpen gintza ere aipatu dugu, lan ezberdinak itzulu dituzu euskarara, baina zure lan asko ere zuk pasa dituzu gaztelerara, nolakoa da bizipen hori, zuk idatzitako hori, urte batzuen buruan, beste hizkuntza batera pasatzea, gauzak aldatzen dituzu, nola bizi duzu momentu hori? Hori idazleak pixkat esageratuak, baina bada horrelako harakiri txiki bat egitea bezala da. Ez da zure lan bat hartu eta da igel bat disekzionatzea bezala kontatzen dut nik, soilik kasu honetan igelatzu zer horri zarela. Orduan, historia batekin irekitzen duzu eta ikusten duzu zer funtzionatzen duen, zer zegoen barruan, non etzinen izan nahikoa zehatza eta asko ikasten da, baina horregatik nahiago dut beste norbaitek itzultzea. Ez du nire burua hainbeste ezagutu nahi. Baina hainbeste ere ez. Esparru askotan ibilia bai, eta ni entrevista entzuten ari nintzela, epatu duzunean itzulpen gintzen, letragile ere hainbat musika proiektutan, eta batean bururatu zait. Gaur Iker Laurogak udaberria, bere diskoa kaleratu duela, bere diska berria, gero jarriko dugu abesti bat gaurko saioa amaitzeko, eta laizer Iker Laurogak akustikoan izango da gurean, disko berriaren inguruan guztia kontatzeko, baina
Maite miau, ez miau maite kantu hau lehenengo disko hartakoa da, Ikerrek bakarka egin zuen lehenengo proiektu hartakoa zeru tolesgarria, ez daki zenbatetan entzun diodan Iker Laurobari azaltzen hau. Nola bialdu zion Arkaitzkan hori kantu baten oinarria, berarentzat kantu tristea, desamodiotik, minetik, eta letra jaso zuenean, han superheroiak agertzen ziren. Batman eta Robin, eta Hulk berdea, eta Ikerrek pentsatu zuela. Arkaitz, uste dut, hau, beste kantu batena dela. Ez Iker, horrena da, eta orduan gitarra hartu zuela, zizela gainean kantatzen, esan zuen, ostra, Hulk berdea kolpatu nau, egun txarrak ditu, kantu honen zati da. Sukalari trebea da zinez. Bueno, superheroien kantua da, baina superheroien desamodio kantua. Desamodio kantua da. Ez nen bilen aurren urrun. Ez. Eta benetan, ala gertatzen zen, Ikerrek kontatzen zuen, era bapatean konturatu nintzen, zen, ze kabroia. Hemen ere idu Arkaitzek, entzun. Esateko dena ez da perfectu. Hulk berdeak kolpatu nahi, txarrak ditu. Oroitzen dut. Eta KTMa lehioz leio edo teiatuz zebiela, Arkaitzkanok hemen ere egin zuen, eta emozioa islatzen zuen, eta Iker oso pozik zegoen letrarrekin, baina pasarte hau askotan kontatu du kontzertutan, eta jenak barre egiten du, noski topatu zituen figuraiek. Arramazka gabe Bueno, genero ezberdinak aipatu ditugu, ezta? Eta ipuina ere aipatu nahiko nuke. Ez dakit, uste dut oso gustura sentitzen zarela ipuinak ere idazten, hala da? Nire genero kutxuna da. Nire ustez narrazio kontagintzaren nukleo edo unidade minimo hori ipuina da. Ez da novela bat, ez da ipuina eta poema. Hoiek dira, eta novela hundietan ipuin on asko daude barruan. Ez? Eta ginork esaten zuen novela batak azkenean eskatzen du lurrartze pista bat, novela hegazkina handi bada. Baina poema bat edo ipuin bat, helikoptero bada edo zein lekutan aterrizatu dezakeena. Asko gustatzen zait hori, zehaztasun hori. Novela ez bezala ipuina da dentistarenean agin bat ateratzeko zain zaudela itxaron gelan zeure buruari kontatzen diozuna. Ezin diozu novela kontatu, ez dizuen bai. Baina ipuin bat bai. Hori da, ez? Eta ipuinak dauka lotura ahozkotasunarekin, eta behin eta berriro errepikatu eta aldatzearekin, da hori, novelak hori ez du, aukera hori ez du ematen. Goiuri etxean da, gure lankidea Arkaitz, koronavirusak jota bere azken etxederatze egunean, ez dizute orain deitu? Rastreatzaile. Ez deitu. Ez medikoa deitu behar dizu, askatasun agiria emateko, ez da? Hoi da. Ondo bidean. Hemen balego, egon gozten orain Arkaitzkan hori ipuin bat eskatzen. Ostiralero ipuina kontatzen ditugu irratian, eta ipuin kontanerak izaten ditugu, eta Goiuri izaten da hor, xaxatzaia. Baina nola ez dagoen, igual da. Bueno, eska diezaioke, Hori da. Eska diezaioke, eta Arkaitzek erabaki dezake, horrela, regate bat egitea, eta esatea. Ostiralean egiten baduzue, ostiralerako bialuko dizuet bat. Nahi baduzue kontatuko dizuet, gure amona kontatzen zuena, eta niretzako ipuinaren definizioa eta literaturaren definizioa dena. Eta da, benetako historia bat, Gerra Zibilaren garaian, Andoaingo herrian, amonaren baserria, Asu baserria, hartu zuten frankistek, eta harrapatu zuten brigadista frantses bat. Brigadista frantsesa preso zeukaten, fusilatzeko asmoa zeukaten, eta fusilatu aurretik konfesioa hartu behar zitzaiola erabaki zuen apaizak. Baina, brigadista Burdeosekoa zen eta etzekien gaztelaniarik, hain gutxi euskerarik, eta frantsesak etzekien frantsesik. Frantsesak barkatu, apaizak etzekien frantsesik.
Beraz esan zion, joan dadila ikullura eta konfesatu diezaiola konfesatu beharrekoa behiari. Eta brigadista frantsesa joan zen ikullura, eta hango ateleioan, behi bat zegoen hausnarrean, eta behiari begora egon zen minutu batez, eta ondoren fusilatu egin zuten. Eta ni pentsatzen dut, zer da brigadista frantsesak behiari kontatu ziona, bere bizitza alferrik xautu etzuela justifikatzeko historia, ez dut uste konfesatu zenik, baina kontatu zion historia hori, ipuin hori da balio duena. Eta hori da, bilatu behar dugunak guk, ipuin bat sortzen eta kontatzen dugune. Eta orain zer esan. Zer esan, bai, oitxe. Ederra ba, Goiuri. Abestitxo bajan. Haze askatasun egunerako oparia egin dizueten, Bai. Askiago sentitzen naiz, Bidean pultsara bajartzen dizuten, bai. Baliteke. Bueno, nik galdera badaukat. Bota. Nik jakin nahi dut igogailuaren sindromea zer dan. Ai, nik ere bai. Biz bost. Horren zaineon. Sindromea, bai. Hori da, igogailura igotzen zarenean, eta segun ze auzotan bizi zaren, eta segun ze bizilagun daukazun, jendeak ezagutzen zaitu paperetatik, badakite idazlea zarela, baina gure herriak gauza hau ditu, komunidadea segun eta ze auzo eta ze inguruntzan bizi zaren, erratu daiteke zure portalean inork euskerarik ez jakitea. Eta orduan sortzen da holako arrostasun bat, atzerrian bazeunde bezala, eta zure bizilagune badakite idazlea zarela, baina ezin zaituzte irakurri hasiera batean. Eta esaten dizute beti, nire seme-alabek irakurriko zaituzte, nire bilobek irakurriko zaituzte, baina nik tamalez, ez dakit euskerarik, eta hori gertatzen da, zure liburuak itzultzen dituzun arte gaztelaniara, eta gaztelaniara itzultzen dituzunean, zure bizilagunak igogailuan topatzen zaituztenean, isildu egiten dira. Okerragoa da, ez dakizu irakurri zaituzten eta etzaien bat ere gustatu, edo ja ez daukatea itzakiarik irakurtzen diren, hori da diglosiaren beste albo kalte bat. Orain ez da gertatzen, igogailuak ezin direlako konpartitu. Ez dakit Landergarrok topo egiten duen igogailuetan bere bizilagunekin, baina idatzi digu, entzuten ari da, handia Iker Laurobet, handia Kano, eta Oianak pentsatu du erantzun nahi ziola. Atzo zure dokumentala ikusi nuen, eta erantzun du 10 plataforma desberdinetan, Twitchen, Twitterren, Facebooken, YouTubeen, eta gari, atzo zure dokumentala ikusi nuen. Landergarro, Oiana Mariturenak ikusi zuen atzo zure dokumentala. Esteok lotik ez dugu, eta horrenik ez dugu ikusi, baina zindagizut Laisterre ikusiko dugu. Donostian, uste dut gaur dela azken eguna, bihar aldatuko dutela, baina niri zugarri gustatu zitzaidan. En Tolosa zentriza xamarra garenok, etorriko da, Landergarro dokumental eta guzti Tolosara. Beno, azken lanetan, azken minututan, barkatu murgiltzen ari gara, Arkaitz Kano gurean, entzulek ere noski galderarik bota dezakete. Ez digu eskaintzare egin, guretzat bakarrik nahi genuelako, ipuin, erantzun eta guzti, baina galderarik bazenuten noski, galdera horiek botatzeko aukera. Baduzue, bai sare sozialen bitartez, eta bai 688 zazpibi, 54 telefonoan. Guk saioa amaitu horretik, zin egin diogu, Iker Laurobari gaur bere diska berriaren zatitxo bat entzungo genuela. Horrekoan udaberria entzun genuen, eta udaberria kantuarekin, esan genuen ez, nik esan nuen Iker Lauroba gaztetu bat topatu nuela, sonoridade aldetik, kantu horren intensidade, giro, ez dakit, bazegoenan zerbait, eta diskori gaur azaroaren 12an argitaratu dute, Iker Laurobaren 10 kantu dituzue dagoeneko plataforma guztitan, eta Ikerri galdetu diogu Iker ze kantu aukeratuko dugu, gaur gure saioa amaitzeko jakinek Laister, datorren astean ez, baina urrengoan ondo bidean, gurean izango dugula akustikoan, Leire Leturekin, 3 kanta behintzate aurkeztu eta diskoaren inguruko hausnarketa eta analisi sakonagoa egiteko. Baina Iker, aukeratu duzun kantua biluzten da, eta nahi genuen jakin zergatik biluzten. Hain azkardoan bizitza honetan dena nahi dugu hemen, orain, eta ahalik eta azkarren, eta guk nahi duguna zehazki. Eta kanta honen justo horren kontrako apologia bat egiten du. Enperadorea zen Ashoka,
bizi zen ia ezer gabe. Eriotza zuen ate joka, ta soilik zen mango erdi baten jabe. Kanpora irten eta ikusi, mundua zabala dela, hainbeste marmar ez erausi, aireztatu zure gela, eta zu ordea, apetez josita, ateak itxita, barruan iltzapetuan. Denetik izarren, beti gehiago nahi, geldituta bigarren, lehenengoaren etxan. Zango nuke Euskal Herrian jende gutxik duela iruko konpasaren, balsaren Iker Laurobak daukan gaitasun, kontrol eta errestasun hori. Ia nahi gabe, murgildu zaitu balse? Garazi ez naola akordoiarekin, horrek ere ematen dio, balse kolore hortan poza, eta ni naiz ausartzen esaten zein den abesten ari den neska hori? Zuek asmatu Ainhoa dut? igual? Nik ez. Ainhoa Larrañaga igual? Ainhoa Larrañaga izango da. Beno, zustean eta zuste gozoan harrapatu gaitu Iker Laurobaren gaurko diska kaleratze honek, baina xehetasun hauek guztiak diskaren produkzioan asko ez dago kontatzeko ia dena Iker Lauroba berak egin duelako, baina baditu baterian Josu Erbiti bezalako lagunak, soinuan Garazi Isnaola, kantuan bat baino gehiago izango dira eta aztertuko ditugu noski hori ohikoa dalako Ikerren musika ibilbidean, eta esango nuke hemen beste bat dela, ez? Hau leireletu izango da. Bueno, den argituko dugu dago momentuan. Berari galdetuko diogu. Hori da. Arkaitzkano agurtu egin behar dugu, baina noski eskerrak emanik, lehen aipatu dugu, donostiarrak etortzen direla, donostiarrak ez direnak, baina donosti hartuta direnak ere etortzen direla Tolosara eta eskertzen dugu. Bigarren kafearen estudiora eginako bisita. Urrengoan kafea hartu gabe utzi, hirugarren hori behintzat eta gokaterako dizugu. Barkatu, Arkaitz, ohartxe bai. Nirekin kontatu nahi duzuenean, hemen beti guztua. Plazer bat ba, goiuri ezeiza ea badei hori den bairen jasotzen duzun, eta kalia zapaltzeko aukera baduzun. Hori izango da, gaur guk saioa amaitzeko dugun eskakizuna. Eskerrik asko. Bihar arte. Bihar arte, ondo bidean, estudioan Oiana Maritorena datorren ostegun arte. Osondo, eskerrik asko. Eta zuei entzulei, bihar itzordua, Mai Gorostiaga gurean izango dugu, Plan Mordoa bigarren kafean naiz irratiaren sintonian arratsaleko 4:00 aurrera mila esker eta gozatu, azken akorde hau biluzten Iker Laurobaren diska berria, dagoeneko entzun bai. Keep calm and bigarren kafea.